Beste 10 postu egongo dira. Artisauak, gazta saltzaileak, talogileak, jana eta dana ez dira faltako. Gogoratu, apirilaren 2an, zatuz Larrabezuko txakolin egunera. Administrazioak jarritako hizkuntza irizpideen kontrako sententziak ugariak izan dira azken hilabeteotan, erakunde ugarik adierazi dute horien gaineko ardura. Hala ere, hizkuntza eskubideak jomugan jartzen dituzten epaiak azaltzen zaizkigu oraindik ere, eta azkena honakoa. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak otsailean emandako epai batean ebatzi zuen Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak eskola garraioarekin lotutako kontratazio baterako jarritako hizkuntza klausulak ez direla egokiak, sententzian jartzen du inposizio bat direla. Administrazioarekiko auzietako salaren lehenengo atalak eman du epaia hain zuzen ere, aipatu arloko jarduerak egiteko administrazioak abiatutako lehiaketa baten baldintzekin adosez zegoela eta erabaki zuen enpresa batek prozesu judiziala abiatzea, hainbat tankeratako desadostasunak adierazi zituen eta horietako bat lotuta zegoen zehazki hizkuntza eskakizunarekin. Hain justu ere hezkuntza sailak ezarri zuen kontratua aurrera eramateko hautatua zen enpresako langileek euskaraz jarduteko maila egokia izan beharko zuten, hartara administrazioarekin eduki beharreko harremanetan euskaraz aritu ahal izateko. Enpresa horretako buruei ez zitzaien egokia iruditu klausula hori, auzitara jo zuten eta arrazoia eman diete. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan hizkuntza eskubideak hizpide. Izan ere beste epai bat azaldu da hizkuntza klausulen kontra, ebatzi baitute inposizio bat direla. Gauzak horrela, Manuel Ezartu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako arartekoak Eusko Legebiltzarraren esku utzi du 2022 urtean jaso zituen kexu eta eskakizunei buruzko txostena eta hizkuntza eskubidez gabiltzala. Iaz 7 kexa jaso zituen arartekoak administrazioarekiko harremanetan herritarren hizkuntza eskubideak errespetatu ez zirelako. Zehazki euskararen eta gaztelaniaren koofizialtasunetik eratorritako eskubideei buruzko kexak izan ziren. Ondoko da ordea daturik esanguratsuena, Osakidetzari lotutako kexak 220 ugaritu dira 2020aren aldean. Arartekoaren bulegoan 12.704 ekinbide tramitatu zituzten iaz, 7.504 kexa eta kontsulta izan ziren, eta erakundeak ofizioz 21 jardunbide abiatu zituen. Era berean, 2.328 espediente ebatzi zituen eta 1.358 ebazpen eman. Kezak tramitatzeko batez besteko epea 66 egun izan zen. Osakidetzari dagokionez idatzizko 307 keza aurkeztu ziren. Izan ere, kesak gehien ugaritu diren arloa izan zen. Arartekoak tramitatutako guztien 12,11. Lezertuak adierazi duenez 2020 urtearekin alderatuta, Osakidetzarekin lotutako kesek 220 egin dute gora. Hala ere azpimarratu du, pandemia aurretik ere osasun arretaren egoera kaskarra zela. Gizarte bazterkeriaren aurkako bitartekoekin lotutako kesek berriz behera egin dute. 2021 baino 50 gutxiago tramitatu ziren. Lanbideren funtzionamendu txarrarekin zerikusia izan zuten 10 espedientetik 9.
Hauretan erabeen bulegoaren kasuan 571 espediente tramitatu ziren. Arartekoan aurkeztutako kasu guztien 20% dira. Aurkeztutako 10 erreklamaziotik 4 hezkuntzarekin lotutako arazoak ziren, eta 21% bizi baldintza materialekin. Lezertuak azpimarratu du pandemiak eragindako etenaldiak geroztik zenbait administraziok ez dutela elkarlana zaindu. Que era recordar a las administraciones que es un delito no cooperar con el Ararteko. Azkenik hizkuntza eskubidei dagokienez, 2022an 7 kesa aurkeztu ziren. Administrazioekiko harremanetan herritarren hizkuntza eskubideak errespetatu ez zirelako. Iaz euskararen eta gaztelaniaren koofizialtasunetik eratorritako eskubidei buruzko kesak nagusitu ziren. Hauteskundeen atarian Euskal Herrian euskarazek euskararen ofizialtasunaren gaia agenda politikoaren lehen lerroan txertatzea bultzatu nahi du. Nafarroan euskaren ofizialtasuna onartuko duen euskararen lege berri bat aldarrikatzeko, hainbat mobilizazio egingo ditu hain zuzen ere apirilean eta maiatzean, bada garaia euskara ofiziala eta kito lelopean adi. Joan den abenduan 36 urte bete ziren Baskoentziaren legea edo euskararen Nafarroako legea onartu zela, eta lege hark Nafarroa garaiko lurraldea 3 zatitan bereizten du. Euskaldunean, ez euskaldunean eta mistoan. Beraz, mobilizazio hauen helburua da aldarrikatzea euskara ofiziala izatea Nafarroa garai osoan. Esan bezala, Nafarroa 3 zatitu du eta bertako nafartarren hizkuntza eskubideak urratu ditu. Ez dira errespetatzen beraiek euskaraz hitz egiteko dituzten eskubideak. Espainiako ministroen kontseiluak martxoaren 16an onartu zuen pentsioen erreforma, eta atzo bertan lotu zuen erreforma aurrera eramateko sostengu nahikoa. Erreztek adierazi du erreforma babestuko duela, akordio bat lortu duelako gobernuarekin, seme-alabak zaintzeko lanaldia murrizten duten emakumeek, murrizketa tarte osoan murrizketaren aurretik zuten lanaldiaren 100% kotizatzeko. PDK, Mas País eta Konpromis alderdiek ere erreforma babestuko dute, eta EAJak eta Euskal Herria Bilduk ere adierazi dute ez dutela trabatuko. Aurkako botua iragarri dute eskuineko alderdiek, baina ez dira nahikoak izango dekretua onartzea eragozteko. Hala ere, erreformaren aurka egin dute ELA, Galiziako CIG eta Kataluniako Intersindikal sindikatuek, eta alderdi politikoei dei egin diete erreformaren aurka egin dezaten. Bestalde, batera mobilizatuko dira. Gaur mobilizatuko dira zuzen ere Galizian eta bihar Katalunian, Euskal Herrian berriz, apirilaren 4 eta 20an egingo dute protesta. Ez dago hemen irakurketa positiborik egiteko tarterik. Horrek ez du esan nahi, behar bada etorziteken erreforma pensioa okerrago izaterik ez dagoenik, ez? Guk hori ikusten dugu eta aitortzen dugu, eta badakigu beste alderdi batzuk horretan jokatu dutela, baina horrek ez du erreforma ona bilakatzen, ez? Hori esaten dugu, eta guk eskatzen duguna da bintzat, aukera bat erreforma honetaz hitz egiteko eta argudio guztiak bintzat ezagutzeko. Pentsio eta errereta hitzak bolo-bolo dabiltza Euskal Herrian, bai iparraldean, bai hegoaldean. Espainiako gobernuak erreforma bat aurkeztu du asteotan, eta Frantziako gobernuak beste bat, eta horien aurkako protestak eratu dira Euskal Lurraldeetan, batez ere Ipar Euskal Herrian. Batek edo besteak eragin LAB sindikatuko koordinatzaile Igor Arroyok uste du Euskal Herriko langileen pentsioak eta dirulaguntzak arriskuan egongo direla, Madrilen eta Parisen erabakien menpe dauden bitartean. Horiek ala, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan Euskal Gizarte segurantza bat sortzeko beharra aldarrikatu zuen atzo sindikatuak, beste urrats bat proposatu zuen ere. Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak herritar ororen pentsioak 1.080 euroraino osatzea. Aldi berean, sindikatuak adierazi du borrokan jarraituko duela Ipar Euskal Herrian. Bi urrats zehatz planteatzen ditugu. Lehenengoa da, gizarte segurantza kudeatzeko eskumena eskualdatzea, EAeko estatutuak badauka aurreikusita aukera hori, eta iruditzen zaigu
arauketa ere eskua aldatu beharko litzatekeela, baina behintzat gizarte segurantzaren kudeaketa eskua aldatuta, urratxiki bat emango genezakela gizarte segurantza propio baten eraikuntzan. Eta bigarrena da, eskatzen diogu, Euskal Pentsionisten mugimenduak aldarrikatzen duen bezala, osagarritzea pentsioak, gutxieneko pentsioak 1.080 euro bitartean, 1.260 euroen norabidea. Ordea ekonomia arloko gaiekin jarraiki, 30 urte igaro eta gero Landabenek Polo modeloko autoak egitari utziko dio datorren urtean. Fabrika barruan autoelektrikoa ekoizteko obren hasierak eragotzi egingo du egungo 3 modeloak ekoiztea. Volkswagenek erabaki du Taigo eta T-Cross autoak egiten jarraituko duela. Simbolikoki Poloak garrantzi handia izan du Iruñeko fabrikaren historian, baina gaur egun fabrikan ekoizten diren 10 ibilgailutik bat besterik ez da Poloa. Horrez gain 2025tik aurrera eta urte erteiz produkzioa erdira jaitsi daitekela ohartarazi du enpresak. Zuzendaritzak informazio bilera batera deitu zituen atzo sindikatuak eta ondorengo 3 urteetarako trantsizio epe gora beratsuaren nondik norako batzuk aurreatu zizkien duela hilabete. Alfredo Morales, langileen batzordeko presidenteak, ohartarazi zuen autoelektrikora egokitzeko bidean basamortuko zeharkaldia izango zela, baina zuzendaritzak datuak mahai gainean jarri dituenean kezkatuta azaldu da UGT gainerako sindikatuekin batera. Izan ere autoelektrikoaz gain Europako Batasunak indarrean jarri asmo duen Euro 7 araudiak errekuntza motorren produkzioan ere eragingo duela aurreratu die enpresak sindikatuei. Europako batzordeak araudia onartzenko badu ere, ibilgailuen kutsadura gutxitzeko baldintzak ezarriko ditu eta inbertsio gehiago eskatzeaz gain aldaketek produkzioa baldintzatuko dute. Aldiz, Euskal Herria Bilduk badu plan bat Euskal Herriko industria berpizteko. Koalizio abertzalaren diagnosiaren arabera, industria pisua galtzen ari da urtez urte eta horren ondorioz ezinbestekoa da politika publikoen eta pribatuen norabidea aldatzea. Lema kolpe hori emateko industriarako politika ekintzaile bat diseinatu du eta haren oinarri batzuk zehaztu ditu adi. Eraldaketa produktibo justu bat martzan jartzeko Euskal Herriko industria berpizteko EH Bilduk badu plan bat. Industria politika eraginkorrerako proposamena aurkeztu du koalizio abertzaleak. Urtebeteko hausnarketa prozesuren emaitza da txostena eta azterlanaren arabera industria pisua galtzen ari da eta hori dela eta politika publikoen eta pribatuen norabidea aldatzea defendatu du EH Bilduk. Sektoreak bizi duen krisiari erantzutea helburu hartuta proposamenak aurkeztu ditu koalizioak. Izan ere, industriarako politika ekintzailea diseinatu du eta haren oinarri batzuk zehaztu ditu. Alderdiak kritikatu duenez egun enpresak ez daude errotutan eta sektore estrategikoetan trakzio enpresak galtzen ari dira. Eta horregatik neurri eraginkorrak martzan jarri behar direla deritzo. Besteak beste, erakunde publikoen baldintzapeneko bultzada ekonomikoa, langileak erabaki gunetan zerratuko dituen kudeaketa eredua eta enpresen deserrotzea oztopatzeko neurriak. Langileen estatutu propioa definitzearen alde egin du EH Bilduk, egungo enpresaburu elkarten diskurtso hegemonikoa kritikatzen du. Eta enpresa euskal eredu bat proposatzen du langileen parte hartze handiagorekin eta ingurune lehiakor bat eta presio fiskal txikia lotzen ez dituena. Azken batean EH Bilduk lan harremanetarako euskal esparrua sortzea nahi du. Erakundeek eta gizarte eragileek euskal eskalan langileen estatutua definitu ahal izateko langileen oinarrizko lan eskubideak finkatuta. Bada Euskal Herria Bildu aipatu dugula, koalizio subiranistak agerraldi egin du eguerdi honetan Iruñeko Gaztelu plazan aberri eguneko egitaraua aurkezteko. Apirilaren 9 ospatuko dute mobilizazio handi batekin Iruñean, hala ere egun beraren karietara ez da zabaldua den deialdi bakarra. Bagirak Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalaren 60. urtemuga ospatuko du itsasun, apirilaren 8 eta 9 asteburuan. Horretarako aberri egun herriko eta aldarrikatzailearen egitarau oparo aurkeztu du, hitzaldi, erakusketa, animazio, otordu zein kontzertuekin. Eta injustu gehiago jakiteko Txomin Poveda Bagirako koordinatzailea dugu, kameraren beste aldean. Kaixo, eguerdion, Txomin. Egunon. Eguerdion, tira, biharko Euskal Herria eraikitzeko prest lelopean antolatu duzua berri egunaren bueltako ospakizunaren egitaraua. Konta iguzu, Txomin, zerekin topatuko gara egun horietan itsasun?
Egitarau aberats bat antolatzen dugu bi egunez, publiko guztientzat. Erran bezala hitzordu alai, herritar eta aldarrikatzaile izanen da, beraz edukiak izan dira publiko guztientzat, bai ezagutzeko Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzale zabal hori, konferentziekin, erakusketekin, baita gozatzeko, hainbat kontzertu izan dira, bazkari, herrikoiak, kantu afari, kontzertuak noski eta aldarrikatzeko momentua izanen da ere, antolatzen baitugu igande goizean, 11etan manifa bat, joanen dena itsasuko agirat, omentzeko egin den ibilbidea azken 60 urteetan eta proiektatzeko etorkizunera. Izan ere, 60 urte bete ditu Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzaleak, zer suposatzen du modu honetan ospatzeak? Modu horretan ospatzeak suposatzen du, konbokatu dugula mugimendu zabal horren egitura ezberdinak, elgarrekin antolatzeko momentu hori, erran abeitu sektore ezberdinetan ari diren militante egitura norbanako, izan ekologian, feminismoan, politika instituzionalean, sindikalgintzan, hainbatzu biltzen gira elgarrekin mugimendu gisa hitzordu horren altxatzeko. Baiz izan ere, eta tarteka aipatu da ez nola, bagira prozesuaren baitan kokatzen duzuen ospakizuna bera, abenduan aurkeztu zenuten prozesua bera, oker ez banabil, zer behar somatzen zenuten Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalean eta prozesuaren zein puntutan aurkitzen zarete? Guk egiten ginuen irakorketa da, preseski, 60 urte horietan mugimendu abertzaleak ezagutu dituela hainbat ezaugarri, gaur egun aldatu direnak eta mugimenduak jakindu beti bere momentu egoerari egokitzen. Gaurko egunean mugimendu abertzaleak Ipar Euskal Herrian badu beste egoera bat, instituzio berri bat badu, emaitza elektoral geroz eta handiakoak biltzen ditu, gatazkaren ondorioen konponbidean eman diren aintzinamenduei esker, eta preseski dugun mugimendu zabal anitz hori sektoretan edatua dena, berdugu, bildu, batu, ikusteko zointzut diren, etorkizunean finkatu nahi ditugun erronkak. Orain arte, ibilbide hori ulertzeko antolatu dugu 2 hilabeteko transmisio historiko bat, 14 ekimen antolatu ditugu, 750 pertsona baino gehiago bildu dira momentu ezberdin horietan eta kondatu dira sektore ezberdinetan, erran bezala, edabietan, ekologismoan, gazte esparruan, egin diren borroka guzi horiek. Prozesuaz beraz hartuko dugu tarte aurrerago sakonago aritzeko Txomin, orain mugarria berri egunean dela, arrakastatsua suerta dadila itsasukoa, beraz eskerrik asko eta hurrengora arte. Mil esker zuai. Eta aberriez nazioartera salto egingo dugu orain Kataluniara begira. Clara Ponsati Bartzelonara itzuli zen atzo eguerdian, ipar eta hego Kataluniaren arteko muga autoz eta arazorik gabe zeharkatu ostean. Kataluniako gobernuko kontseiari ohia Europako Parlamentuko diputatua da eta immunitatea du. Edonola ere, Espainiako auzitegi goreneko epaile Pablo Llarenak ura epaitegira eramateko agindua emana du, desobedientzia leporatuta. Edonola ere, zingo lukete preso sartu lege hauste horrengatik. Arratsaldean ordea atzoko egunez, Mossoek atxilotuta eraman zuten prentsaurreko bat eman eta ostean ikusi. Un segon. Hauríem de caminar una mica més. Però us entrem amable? Sí, soc conscient. Vostè sap que jo tinc immunitat? Sí, però també tenim una ordre de detenció. Aquesta detenció és il·legal. La meva bossa, puta Espanya! Detenció il·legal! No he vingut a fer cap pacte amb l'Estat, sinó a denunciar la vulneració sistemàtica dels nostres drets, la passivitat de les institucions catalanes. Eta gurera bueltan Gipuzkoara goaz, baita Udane Arreu kazetaria lurraldetik iritsitako azken berriez aritzeko. Kaixo, Udane? Kaixo guztioi. Tira, asteko paseiako sarrazkeaz aritu behar gara Udane, izan ere ez dituzte identifikatu sarraskiko poliziak atzo burututako lehen saioan, zer gehiago dakigu?
Bai, alaxe da, komando autonometako laukiden elketekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saio egin zuten atzo Donostiako epaitegietan, 3 polizia izan ziren bertan, baina Joseba Merinok Pasaiako sarraskitik bizirik irten zen lekuko bakarrak ezin izan zuen inor ere identifikatu 100%. Orain 2 polizia falta dira etortzeko eta polizia gainera jakinarazi zuen identifikazio zenbakiekin arazoak egon zirela eta polizietako bat hilik dagoela. Kontuan izan behar dugu Joseba Merinok esan bezala lekuko bakarrak 7 polizia ezagutu zituela aurrez eginiko material grafikoan, momentuz 3 polizia identifikatzeko saio egin dituzte emaitzarik izan ez dutenak eta oraintxe bertan 2 polizia identifikatzeko saio geratzen dira. Gaur ez da inor identifikatu ahal izan, gaur bakarrik 3 polizi etorri dira, beste 2 polizi bintzat falta dire etortzeko. Entonces, como no hay identificación al 100%, no se puede señalar a nadie. Estatu violentziaren kaso garbi-garbila da, estatu terrorismoaren ezaugarriak dauzkana, zema bala behar die persona bat hiltzeko, ze krudelkeri zentzan da. Eta xirrikito bat irikitan daun bitartin, aleginduko gea, gure zenideakin intzuten pasakeriare, impunitatean ez lagatzeko. Eusko Jaurlaritza nork erabakitzen du famili batzuei txostena emat eskubidea takatela txostena jasotzeko eta beste batzuk ez. Hauek dira biktima guztiak berdin tratatzen dituztenak. Gaiz aldatuta berriz azpiegiturei helduta udane oraindik zehazteke dago noiz amaituko dituzten Ipar Euskal Herria eta hegoaldea batuko dituen abiadura handiko trenaren obrak. Bien bitartean baina Gipuzkoan aurrerantz doazela ikus daiteke izan ere, garraio sailak iragarri du urtebete barru amaituko duela Hernani eta Astigarraga arteko tartean. Zer nolako xehetasunak eman dituzte? Bai, alaxea, Jaurlaritzak iragarri du Donostiako abiadura handiko trenbidearen sarrera, urtebete barru amaituko dutela hain justu Hernani eta Astigarraga arteko tartea. Eta tarte horrek 2,4 kilometroko luzera izango eta 94 milioi euro gastatuko dituzte horretan. Hernani Astigarraga da Espainiako gobernuak eta Jaurlaritzak 2006an Adifekin batera sinatutako lehen kudeaketa agindua osatzen duten 18 artean azken aurreko tartea eta Astigarraga eta Lezo tartea berriz momentu honetan informazio azterlaneko fasean dago. Entzun dezagun Iñaki Arriola garraio sailburua. Espainiako abiadura handiko trenaren lehen zubibide tiranteduna du. 30 metroko altuera duten 3 mastaditsu eta Urumea ibaia 2 aldiz zeharkatzen du, forma berezi bat sortuz. Aste batzu barru, bide zubiko lanak amaitu ondoren, abiadura handiko trenaren zati honen azkenengo faseari ekingo diogu eta hurrengo urteko udaberrian bukatzea espero dugu. Konexioarekin bukatzeko berriz, elkarrekin amestu, gozatu eta lan egiteko espazio berria dute Oiartzunen landetxe du izena eta horixe ezagutzeko aukera izan duzu udane, konta iguzu zer aurkitu dezakegu bertan? Bai, 7 urteko proiektuaren ostean iritsi da landetxe eraikinak Oiartzuarrei ateak irekitzeko. Ordu hasiera batean Oiartzunek zituen beharrak aztertzeko bildu ziren eta bertan 4 lehentasun azpimarratu zituzten. Kultura aretoaren beharra, zahartze aktiboa sustatzeko jubilatuen egoitza berria, euskara indartu eta eragileak bilduko dituen espazioa eta zaintza erdigunean jartzeko azpiegitura egokiak. Esan bezala 4 lehentasun horiek izan dira landetxe instalazioa sortzeko oinarriak. Ikus dezagun. Oiartzunek etxe berria altxatu du. Oiartzuarrek elkarrekin amestu, gozatu eta lan egiteko espazio berria. Landetxe. 7 urteko proiektuaren ostean heldu da ateak herritarrei irekitzeko ordua.
Oihartzunek zituen behar estrategikoak aztertu eta 4 lehentasun identifikatu zituzten. Kulturaretoaren beharra zahartze aktiboa sustatzeko jubilatuentzako egoitza berria, euskara indartu eta eragile guztiak elkartuko dituen espazioa eta gizarte zerbitzuak eta zaintza erdigunan jartzeko azpiegitura egokiak. 4 lehentasun horiek izan dira landetxe sortzeko oinarria, eraikinaren 4 zutabeak, ongizatea, kultura, euskara eta adinekoak. 4 zutabe, 4 ardatz, 4 oinarri. Landetxen batuko dira aurrerantzean euskalgintza, herriko jubilatuak, kulturgileak eta kulturzaleak. Horrela landetxeri esker libre geratu da Ferminen etxea eta bertan kokatuko dute udaleko ongizate saia, herriko plazan, erdigunean. Obra eta eraikina bera baino garrantzitsuagoa izan da udalarentzat proiektu osoa herritarrekin elkarlanean definitzea. Horretarako arlo-zarlo martxan jarritako parte hartze prozesuak emankorrak eta aberatsak izan direla adierazi du udalak. Aurrerantzean ere elkarrekin lanean jarraitzeko deia egin diete herritarrei. Herritarrak direlako Oihartzun mugitzen duen indarra. Oihartzunek orain aterpe berria du. Indarrak batu, elkarlanen proiektu berriak sortu eta herri hobe bat egiteko tresna berria. Informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa udane, esker mila eta hurrengora arte. Primera, mi esker. Eta horrela iritsi gara gurean gaur magazineko lehen atalaren amaierara, elkarrizketa nagusiari bide emateko, beraz laster garen ez bueltan ez zaitezte urruti joan. Gutun zuria abian da letren nazioarteko jaialdia. Gutun zuria Bilbo letren nazioarteko jaialdiaren edizio berria hasiko da, 15. eta apirilaren batera arte idatzi, editatu, irakurri izenburupean elkarrekin hausnartzera gonbidatzen gaituena. Martxoaren 28 eta apirilaren 1 bitartean ospatuko da eta antolaketa luze baten ondoren postasunez hasiera eman diote antolatzaileek. Gaur egun berezia da, oso pozik gaude Gutun zuria 2023 astearekin batera. Prestakuntza prozesu guztiaren ondoren jaialdi baten lehen egunak ilusioz beteta egoten dira. Gutun zuriaren 15. edizioak itzaldi musikatuak, eztabaidak, elkarrizketak idazlekin, tailer artistikoak, topaketak eskola publikoarekin eta argitaletzen aurkezpenak biltzen ditu. Azkenean jasotzen ditu gaur egun mundu goraiki hontan idazleak literaturarekin lotuta, baina ez bakarrik literatura, baizik eta zabalago letrekin zerikusia duten idazle, artista, musikari eta alik eta zabalenean bai nazioartekoak, bai Euskal Herrikoak biltzen ditu eta jarduera zabala eskaintzen du, nagusiki elkarrizketak izaten dira, hemen alondegian auditorioan egiten direnak, baina hortik kanpo ere bestelako jarduera asko egiten dira lotuta gai hauekin. Idatzi editatu irakurri lelopean ospatuko da aurtengo Gutun zuria jaialdia. Urte hauetan guztietan izena lortzen hasi da jaialdia eta guk adibidez nabaritzen dugu asesoren taldean eta kontaktatzen dugunean nazioarteko idazleekin eta gehienetan askok ezagutzen dute, erreferentzia honak dituzte, bereien beste lagun batzuk edo etorri izan direlako beste urte batzuetan, edo ikusi izan dutelako programazioetan, eta beraz horrek erraztu ere egiten du etorkizunari begira jendea Bilbora etor dadin, ez? Orduan, egia esan, geroz eta referentzia handiagoa duen jaialdia da, bai estatu mailan eta estatu mailatik kanpo ere nazioartean, eta nik uste indar honen bidez ere aukera polita dela bai Bilbo ezagutzera emateko kanpoan eta alderantziz ez kanpoan egiten diren gauzak Bilbora ekartzeko. Jaialdia gainera funtsezkoa da euskal sorkuntza eta sortzaile nazioartekotzean. Urteak dira Azkuna zentroarekin elkarlanean ari garela, euskal sorkuntza eta euskal sortzaile nazioartekotzean eta bigarren urtea dugu Gutun zurian ere elkarrekin lanean ari garela. Eta bikaina da, egia esan bikaina da Azkuna zentroarekin lankidetza hau, eta bikaina da baita ere Gutun zurian egon alizatea, guretzako mundu mailako erreferentziazkoak diren literatura jaialdi eta kultur zentroekin harremantzen gaituzuelako, edo zuen bitartez harremantzen garelako hain erreferentziazkoak eta hain importanteak diren nazioarteko eskenatoki horiekin.
Idatzi, editatu eta irakurri. Kontzeptu horiek uztartuz egitarau oparoa antolatu dute. Bueno, horren barruan izango dira alde batetik elkarrizketak, idazleekin, musikariekin, esate baterako euskal literaturari dagokionez, larun batean Eide Rodríguez eta Katixa Igerri izango ditugu gurekin elkarrekin hizketan, gaur Angel Ertxundi eta Danko Batxik egongo dira hizketan, eta gero bestelako batzuk ere izango dira, nazioartekoak eta hemengoak esan bezala. Hortik kanpo ere badia beste jarduera batzuk, beste publiko batzui, gazteagoei goizetan, eskoleta bideratutako jarduerak ere badaude, tailerrak ere egongo dira. Orduan, nolabait programa zabala da, eta nik gonbidatzen dut interesatu dagoenari webgunean eta programazioetan eta begiratzeko, ze hor ikusiko duzue, oso programa zabala izango duzuela. Gutun Zurian hitzak libruetako orrialde mugak gainditzen du, eta beste disiplina artistiko guztiekin hitz egiten du. Helburua da ahalik eta publiko zabalenari zabaltzea, ez? Askotan letren mundu hau ikusi izan dugu oso modu publiko oso jakin batzentzako ematen du izan daitekeela, oso publiko jasoarentzat, printzipioz, baina jaialdia saiatzen da hortik harago joaten, ez? Eta horren esate baterako goizetan esfortzu berezi egiten da gazteekin literatura eta letrak gaur egun islatzen diren bestelako formatuekin ere lantzen, audiovisualekin ikusentzunezkoekin zerikusia dutenak esate baterako. Orduan, ahalik eta modu zabalenean prestatzen dugu programazioa, publikoa ere ahalik eta zabalena izan dadin. Askotan erlazionatzen dugu literatura oso gauza astunekin eta baina, nik uste jaialdi honek erakusten duela hortik harago ere letrak bestelako modu batean hartu daitezkela, ez? Literatura garaikidearen erreferenteak eta egungo narratibaren ahots berriak biltzen dira hitzaren inguruko topagunean, fikzioaren, poesiaren, saiakeraren eta nobelaren bidez. Amabiterdiak pasata dela iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Jon Telleria naiz irratiko koordinazio taldeko laguna. Ondo etorri? Kaixo, eguerdion. Eguerdion, eta gaurkoan izango dugu izpide naiz irratiak eta Media Baskek elkarlanean ondu zuen proiektu bat, sakonduko dugu orain horretan, izan ere Media Baskeko lagunak ezin izan ditugu gaur gurera ekarri, ala ere izango dugu Goizeder taberna Media Baskeko erreaktore buruaren kolaborazioa elkarrizketa honetan, beraz, joango gara berari ere hitza ematen, beraz, hasteko konta iguzu, zein den horixe, proiektu periodistikoa bera? Kontu izan da, azken urtetan ikusi dugula migrazio mugimenduetan Euskal Herriari ere bertatik bertara ikusteko egoera sortu dela, egoera larria, bereziki, eta Lapurdita Gipuzkoa arteko mugan azken urtetan 2018 ingurutik edo sortu den egoera horrek uste genuen berezizuela, beste auspolutzeagoko lanketa bat, eta hori da, Media Basketan izirretiaren artean, landu duguna, patxada gisa horrekin, gure eguneroko tipixo bat atera, begirada altxa, eta egoera hori, sakonago edo aztertzeko ideia da, bideak proiektu horren baitan edo antolatu duguna. Izan ere Euskal Herria pasabide eta herria ere bada, eta zergaitik aukeratu duzue gai hori? Migrazio mugimenduak azken urteetan, Europatik begiratuta hauzolosa pixka bat ematen digun gai bat, da ez, batzutan agian alakoa da ematen digun lotxa begiratu ere, egin nahi ez duguna izaten. Eta migrarien euren zoritxarrerako, noski, Euskal Herria ere, euren bide horretan oztopo garrantzitsu bat bihurtu da. Gurean mugak gainera badu nik uste, esangura bikoiz bat edo ez, bat noski eurentzat ez, estatuen arteko muga bada, eta horrek azkenan eurek bizio baten bila edo bizitza bat izatearen bide horretan gainditu beharreko oztopo bat, eta gurean bikoizki da mingarria, gainera gure herria ere erditik zatitzen duen muga bat delako ez. Orduan, uste genuen horrek eskatzen zuela, begirada hori, eta horri begiratu nahi izan dugu, eta arrazoi nagusia zen batetik migrarien euren bizipen horiek kontatzea, azkenean askotan albiste bat ez izimuru bat izan alda hilda migratzaile bat bidasoan eta zein zen. Eta nondi zetorren da zergatik zetorren. Eta izena jartzen dizkiogunean eta ezagutzen dugunean bere bizipena ne uste asko aldatzen dela. Orduan ikusten dugulako pertsona bat ito da gure ibai baten
estadu batek hartu duen erabaki baten ondorioz, eta ekidintziteken, eta gure eskure badago ekiditea. Eta horri nola eman diozue forma, ezta? Edo zein modutan eraman duzue aipatzen zabiltzan hau, hori ez, kazeta formatu batera? Bai, egin duguna terrenoko lan handia, hori izan da lan gehiena eraman diguna, horretarako azkenean egin duguna da bi erredakzioak, Medio Askena eta Irratiarena, elkarlanean jarri, normalean gai izango ez ginateken lanketa berezi bat egiteko, ez? Eta orduan izan da asteluzutako lana terrenoan bertan, jende askorekin hitz egiten, hor Ximularre eta Egoibelategi lankideak aritu dira bereziki terrenoko lan horretan, eta azkenean terrenoko lan hori gero, plazaratu da, Irratiaren kasuan nagusiki podcast saio batean, eta Medio Azken kasuan reportaje serie batean, eta azkenean martxo guztia hartu dugu, pixkanaka, lanketa periodistiko horren emaitza erakusteko. Bai, ez, izan ere orain gabiltza ikusten, izan duzunaren emaitza bera, eta Goizederrek azalduko digu jarraian nola moldatu zareten elkarlan horretan. Beraz, 4 hilabeteko lana da, hasi ginen urrian, gutxi gora bera, eta pasa genituen, beraz, urtarrila arte 4 hilabete, informazioak jasotzen, elkarrizketak egiten, hortarako bildu ginen 4 kazetari, eta batez ere 3 ibili dira informazioa jasotzen. Beraz, inoiz ukaten ez dugun, normalan ukaten ez dugun denbora baliatu dugu osoki, eta gehiago izan bagenu oraindik lan sakonagoa egingo genuken, zeren ohartzen gira, gai horrek badituela ari asko, eta badela gogoetarako eta ikerketarako gaia, eta jadanik oso pozik gira martxan jarri izana elkarlan hori, ibilmolde hori, esperientzia bat izan da bestelako gai batzuekin eta gertakariekin bide hori jorratzeko. Ez, gainera modu honetan ere Euskal Herri mailako prentsa talde baten indarra erakusteko, ez, ahalmena zabaldu duzue? Bai, guretzako gainera garrantzitsua zen honetan, ez, bagenuen eta hori ere izan da, arrazoia modu honetan egitekoa, bagenuen aukera mugaren bi aldetatik begira da luzatzeko, eta azkenean gure edabidearen izateko arrazoi horri ere heltzeko, ez, azkenean Euskal Herri osoari hitz egiteko, ikuspegi nazional horretatik egiteko, eta horretarako, Urruñako redakzioa elkarbanatzen dugu, Medio Askekin, naiz gara kazeta eta irratiak berak ere bai, eta azkenean, ematen zigun aukera hori, begirada bikoitz horretatik, mugara begiratzeko azkenean mugak zatitu egiten du, elkargune ere bada, errealitate ezberdinena, eta guk horri begiratu nahi genion. Ez orain mugak aipatu dituzula, ez, Iparra Euskal Herria eta Euskal Herria manatzen dituzten muga horietan arreta jarrita besteak beste maingurua egin zenuten ere hilabete honetako 23. Egunean oker ez banabil, zein da egoera? Mainguru horretan plantatu gena zen, galdetzen genien gonbidatoi pasabide seguru baten beharra ote zegoen. Azken batean, hemen sortu dena da Euskal Herrian barne muga bat, Europak berez legez modu orokorrean edo kanpo muga zorrotzak ditu, egoera tamalgarria, bizi da kanpo muga horietan, eta mai inguru horretan aipatzen zuen, gonbidatu guren batek, azkenean Irun eta Hendai arteko hori ere kanpo muga bat bihurtu dutela, Frantziak kasu honetan, Frantziako estatuak kasu horretan, eta azkenean lehenbizi mugaren pasabide horren arazoa da, bere bidean doanari oztopoa suposatzen diena, eta gero hortik Parisek 2015-etik ezarri duen salbuespen legedi baten ondorioz, aitzakia ezberdinekin, batzutan terrorismo izan da, beste batzutan pandemiaren egoera, segilero, Schengenen baitan irekita beharko luketen muga horietan salbuespen bat ezartzen du. Salbuespen horren ondorioz, kontrolak areagotzen ditu, Irun eta Hendai artean oinezkoen muga ere itxita, Larraineko muga ere itxita, badira hainbat pasabide itxita, eta irekita direnetan kontrol zorrotzak. Kontrol horiek 20 kilometroko zabalera baten edo eman ditzake, eta tarte horretan inolako prozedurarik gabe, papele zero bat arautu ez da on jendea, kanporatu aldute eta kanporatzen ari dira orduan hor sortzen da,
tarte bat, oso eskubideen urraketan nabarmen bat ematen dena, maiz entzuten dugu, Europaren hegoaldeko mugetan ematen diren beroan itzulketa horiek edo, hori Lapurdin eta Gipuzkoan gertatzen ari da, denok gara horren lekuko, tokiko instituzio eta eragile guztiek ere salatu duten errealitate bat da, eta mai inguruaren zentzua zen, Irundi Baionarako bideori gutxienez ez, pasabide seguru bat edo eraiki beharko litzateken. Adostasuna gonbidatuen artean erabatekoa zen, horren inguruan, hor arazoa da eskumenak estatuarena direla. Eta orduan, mai inguru horretan ere, nabarmentzen zen, buru jabetza falta horrek, ze mugapen suposatzen den azkenean tokiko erakundeak, tokiko eragileak, berdin Eusko Jaurlaritza Nafarroko gobernua eta Euskal Elkargoa, edo Akitaneko erregiari berari ere begiratzen baldin badiogu, pasabide seguru hori eraikitzearen alde edo leudeke, baina estatuena da. Afera estatuena da eskumena, eta horre nabarmentzen zuten gonbidate ugarik, buru jabetza falta horre nola ikusten den, tokiko eragile eta instituzioen artean egon daiteken adostasunezko politika bat ezin delako garatu. Ez da gainera horre batetik autetxeak eta bestetik etorkinei laguntza eskaintzen dieten elkarteko kideak batu zenituzten. Eta hain zuzen ere diozunaren ariari jarraiki, galdetu dugu Goizerri, ea somatzen zuen elkarrizketa horietan, behar besteko garrantzia ematen zaion erakundeetan auzi honi. Beraz, ikusten dugu, duela 2 urte hasi zen egoera honek gora behera frango izan dituela, eta denbora bat behar izan da kontzientzia hartze batentzat, eremu batzuetan, elkarte munduan noski erreakzioa eta egokitzapena berehalakoa izan zen, herritarrek erantzun baitzieten lehen larrialdi egoerei, bai Irunen eta bai Ipar Euskal Herrian, baina pixkanaka politikoek ere, erakundetako ordezkariek ere, neurri hartu diote arazoari, eta ikusi dugu, Inigo Urkullu, Jean-René Etxegarai, baita Alain Jusse bezalako ordezkariek, ekimen publikoak egin dituztela, gutunak igorri dituztela, eta lan horretan, interpelazio lan horretan, Hendaiako eta Irungo alkateek, lehen mailan edo lehen lerroan diren alkateek bizkortasun bat erakutsi dutela, erreaktibitate bat, eta gero etorri dira beste mailatako interpelazioak, baina gaur egun giltza dutenek, egoera horren giltza dutenek, frantses estatua da eta Europar Batasuna. Europar Batasunan finkatzen baitira migrazio politika horiek, eta gero frantses estatuak mugatzen baititu pasabideak eta kontrolak areagotzen baititu. Hortan, badakigu ari direla elkarrizketak izan direla Bartzelonan elkartu direnean Macron eta Sánchez, prefetura ari dela lanean beste kontrol mota batzuk egiteko, ikusiko zera bakitzen duten, baina pentsatzen dugu aldaketa batzuk prestatzen ari direla. Urruñako erreakziotik eta Naiz Irratiko Donostiako erreakziotik zabaldu zenuten mai ingurua bera, luze joan zen, ezin genezak hemen guztiari erreparatu. Hala ere, tanen xagorea aipatu dituzu bertan hitzeindako gako batzuk eta bar, Naiz Irratian jasotako dagokienez, bada azpimarratuko zenukenik izan ere askotan sentipenez eta ere ez badute gai hauek, agian zerbait gehiago muidu zizuna. Azkenean parte hartu zuten artenean, euren bizipenetik ere, oso ikuspegi, bizipen ezberdinak ziren, Irungo Harrera Sareko ordezkariaren hautan ikusten zen impotentzia bat ere tokiko instituzioekiko, aipatzen dugulako eskumena estatuena dela, tokiko instituzioek ordea, badute harrera hori egiterako garaian, bai dituzte eskumenak, lan egiteko bideak, bai udaletxeek, bai kasu honetan Jaurlaritzak, eta hor, bazen kritika zorrotz bat Harrera Saretik egiten zena. Guk hitz egin dugu tarte honetan ere, ordezkari instituzional ezberdinekin, eta falta zegun laiztera argitaratuko dugun aletan adibidez Irun eta Hendaiako alkatekin hitz egin dugu eta Irungo alkateak
aipatzen du ez 2018ko udaran izan zenean ordura arte ikusi gabeko iritsiera bat eta agian pixkat berandu ibili zirela erreakzionatzen aitortzen du hori. Gero badira, beti izan dira Ika-Mika Iturri adibidez Irungo Hilandera Sene Gurutze Gorriak harrera egiteko dituen irizpideak batzuetan zurrunegiak utzi dituenak migratzaile batzutan kanpoan gauean, izan da harrera sarearen salaketetako bat, eta hori ere mai inguruan atera zen, ez? Gero, Fernando Barran eta Izaskun Bilbao europarlamentarien kasuan burujabetzarena nabarmenduko nuke, azkenean estatuen Izaskun Bilbao europarlamentariak aipatzen zuen, ez Europar batzordeak ezartzen dituela gehienean migrazio politikarako ardatzak edo, hor estatuen ordezkariak biltzen dira, eta azken batean, estatuen esku dauden politika horiek, eta gero, Iker Barbero zuzenbide doktoreari izan genuen, eta bera nabarmentzen zuen kontu batez, berak azaldu zuen, legez ez, mugaren kudeaketa hori nola egiten den, bai podcastean eta reportajetan ere ikusentzulek entzun alko dute, muga bat zer den, Schengenen baitan ze salbuespen dauden mugako kontrol horiek ezartzeko, baina bera ere iristen zen, ondori batera azkenean legea zarago borondate politiko baten kontua da, erabaki politiko batzuk dira hori baldintzatzen dutena, eta hor egon daiteke gakoa. Egia dena da hor Goizederrek ere aipatzen zuen, eta Irungo eta Hendaiako alkatek aurreratu digute, eta Kotxe Zenarroren elkarrizketan laster aste honetan bertan argitaratuko dugunean, prefeturatik esan diete, Hendaiako alkateari esan diote, laster aldaketak egongo direla, bereziki itxita dagoen abenidako etorbide zubi horrena, gaur egun itxita dago, eta aldaketak egongo direla, aurreratu diote. Gu Espainiako gobernuaren Gipuzkoako ordezkariarekin ere izan gara, Guillermo Etxenikerekin, eta hark ere hori aurreratu digu. Bartzelonan egin zuten gailur hori, Macronek eta Sánchezek, hor aipatu zen gaia, eta orain apirilean Parisek berez luzatu beharko luke beste 6 hilabetez, edo eten, mugen itxiera paso horiek, eta orduan agintari instituzional hauek diote irekiko dituztela orain itxita dauden mugak. Baina, bai Macronek Bartzelonan nabarmendu zuen eta bestelako informaziorik ez dugu, irekiera hori, muguen pasabideen irekiera hori emango dela, Espainiar eta Frantziar polizien arteko brigada misto berri batzuk edo sortuta. Alegia, txura guztien arabera, apirilean ikus genezake agian, orain itxita diren pasabideak irekita, baina horiek irekiko dituzte zurientzat, beltzentzat, behar bezain itxita daudela ziurtatzen dutenean. Alegia, polizia kontrolak areagotuta, irekiko dituzte pasabide horiek. Orduan, guk lan honetan landu dugun gaiari dagokionez, migratzaileen pasabideari ez dirudi egoera bere alakoan konpontzeko inolako itxurarik duenik, alderantziz, pasabideak normalizatuko dira bertakoentzat eta zeiltzen jarraituko dute bertakoak ez direnentzat. Galdera bertsua indiogu Goizederri, ea Media Baskeko saio horretan zerra azpimarratuko lukeen. Beraz, lehen aldikotz elkartu genituen departamentuko, herri elkargoko eta herri mugimenduko ordezkariak, eta oso momentu interesgarria izan zen, iduri duelako ez dutela hainbeste ohiturarik elkartrukatzeko, esperientziak elkartrukatzeko, eta batez ere ezagutzak, eta ikusten zen, agertzen zen momentu horretan behar bat koordinatzeko haien ekinbidea, bakoitzak bere aldetik erantzun bat ekartzen baitu arazoari, ekartzen baitio, eta azkenean ez dute giltza etorkinen arazoa konpontzeko, baina bai baituzte erantzun batzuk. Eta hori agerian gelditu da, departamentuak, herri elkargoak eta elkarteetako ordezkariak zioten prest zirela pasabide seguru bat segurtatzeko, main inguruan ezartzeko, eta pentsatzot hori izan dela gehien ekarri duena gure main inguruak.
Horrez gain, aipatu zulenago ere nola naiz irratitik podcast ezberdinen bitartez egin duzuen ekarpena proiektura begira. Eta hor, bost atal atera dira dagoeneko, zuk zeuk aipatu berri duzu ere bi faltan direla hor, hainbat gai aipatu ditugu, bada hor besterik ez dakit, agian jendeari gehiago zirrara sortu ez dakenik edo. Ni esan nuke gogorren alen atala dela, bide galduak deitu dioguna, hor gogoratzen ditugulako, Irun eta Hendaiarteko muga horretan hil diren gutxienez 8 pertsonen izenak eta bizipenak, euren gertukoen testigantzekin eta euren bidaiaren xehetasunekin. Eta dudik egin gabe, balen atal hori, da alde horretatik ez, inpakto gehien edo egin dezakena. Gero, orain ostegun honetan 6. atala emitituko dugu, estrenatuko dugu, goizean naiz irratean izango da hori 10:00 aurrera, hor Lapurdiko harrerari begiratu diogu, berriki ikusi dugu, uste genuen pixkat geratu zela hori, baina pasaden astean berriro ere, Frantziako poliziak elkartasunean lanean ari direnen aurkako operazio bat egin du, gainera baditu detaile berriak, orain arte ikusi gabekoak, ze kasu horretan arratsalde baten atxilotu zuten bat, gau guztiak komisaldegian pasa eta goizean goiz, 6etan, bere gertuko beste biren etxera joan, etxean miatu zuten, eta hor badira detaile berri batzuk, ez dakigu urtarrian Baionako suprefetuan kargu aldaketa izan zen, ez dakigu horrek zerikusirik izan dezaken edo ez, baina bada aldaketa bat, aspaldian olako operaziorik etzen, eta ostegun honetako saioan justu landuko dugu 6. atal horretan Lapurdiko harrera hori nola egituratu den, oso nabarmena izan da, Urruñan bereziki eta Urruñaren bueltan 2018 inguru horretatik gora nola poliziaren presentzia izugarriara gotu zen, militarrena, eta azkenean pixkanaka jendeak kalean ikusten zuen poliziaren presentzia izugarria eta aldi berean jende asko erdi galduta bidea egiten, ez? Eta hor hasi zen espontaneoki laguntza bat antolatzen, espontaneoa zen hori pixkanaka saretuz joan da, eta 6. atal honetan ezagutuko dugu, Urruña inguruan sortu den sare herritarra, elkartasun lan horretan ari dena, baita instituzioek jokatu duten papera, hori lehen Irungo harrerarekin ere antzeko zerbait egin genuen, 3. atalean uste dut, entzun aldela. Podcasta itxiko dugu, ostegun honetan atal horrekin, Lapurdiko harreraren atal horrekin, igandean izango litzateke azken atala, kasu honetan planteatuz bide berriak, bukatu nahi izan dugu beste bizipen batzuk kontatuz, 3 historirekin, Amadou Abdu eta Nadesh ezagutuko ditugu igandeko azken atal horretan, dira 3 migratzaile bidean zihoazteanak, eta zirkustantzia zehatz batzuengatik azkenean gurean geratu direnak, bide berri bat abiatu dutenak, euren oztopoekin, baina ezagutuko du nola abiatzen diren bide berri horiek. Ezetan ere, atal hauekin, 7 atal hauekin, azkenan ez, bidaia bera bada irudikatu duzuena. Bai, hori da egina izan duguna, azkenean terrenoko lanen ere, bereziki Egoi Belategi eta Ximularren lankideek hori bere egin dute, bide hori egin dute askotan, Irun eta Baiona arteko bide hori askotan egin dute, askotan egon dira Irungo harrera sareko gautxoriekin, arropategikoekin, goizero 10:00 San Juan plazan biltzen diren aholku lantaldekoekin, askotan egin ditugu bideiak autoz, migratzaileekin, Baionara arteko bidea, pausa zentroan askotan egon gara eurekin hizketan, instituzio denekin hitz egin dugu, Espainiako gobernuarekin, Frantzikoarekin, Eusko Jaurlaritzarekin, Nafarrokoarekin eta Elkargoarekin, departamentuarekin. Orduan, jaso ditugu migratzaileen hautsak, eragile sozial eta elkartasun sareetan ari diren voluntarioenak eta instituzioenak. Eta ikusi dugu tokikoen artean badirela giza eskubidekiko oinarrizko puntu komun batzuk Paris eta Madrildik ez direnak modu berean ikusten ez, eta hor bada arrangura bat eta podcasta bada bide bat titularretik harago bizitzeko, hor dauden milaka bizi hori tokatu zaien milaka pertsonen bizipen horiek gertutik ezagutzeko, ez, eta gure interes nagusia hori ere bazen. Hau guk egunero titular asko ematen ditugu, denok eta bide denok, eta gehienean ez da tarterik izaten hortik harago begiratzeko, eta hontan titularren atzean dauden pertsonak erakutsi nahi genituen. Bai, ez baina horrek ere badu bere biziko garrantzia, eta artikulu ez ordea, Goizerri galdetu diogu, zer diozkun?
Bai, Mediagazken artikulu asko eta asko publikatu ditugu, inoiz ez bezala, badugu atal berezi bat bideak gai honi buruz, eta nik nabarmenduko nituzke bi artikulu bat da Nadejen adibidearena edo esperientziarena, emazte horrek baitu bi haur eta etorri da bakarrik bi haurrekin onera, eta gaur egun ezjakintasun handi bat dauka bere egoera administratiboan. Bestalde bada beste gai bat lantzen duguna, eta da trenbideetan dagoen egoera polizien kontroletatik iesi joaiten diren etorkinek, bide hori hartzen baitute, trenbideen bidea, polizien kontrolak saiesteko, eta ikusi genuen duela hilabete zonbait ziburun istripu bat izan zela, eta etorkin batzuk hil zirela tren azpian, eta guk jasotzen dugu artikulu horretan trenetako txoferren bizipenak, kezkak, eta nola egoera horiek saiesten alko litzateken aipatzen digute. Beraz, horiek beste artikulu askoren artean lan zinez aberatsa egin baita, anitza, ukan dugun denbora luze lantzeko denbora horri esker. Osoa da erabatez planteatu eta mahai gainean jarri duzuen proiektua bera, aipatu dituzu, arrangurak aurkitu dituzue diskurtsoen artean, arazoak zabaldu egin dituzue, baita agian, irtenbide posibleak planteatu ere bai, eta hor, egia da, azkenaldian gai honekin lotuta, badena atzerritarren legeen bueltako oihuak ez asko altxatu dira, hemen ikusi genituen agian martxoaren 8 baitan hegoaldean eta Ipar Euskal Herrian eta bereziki Frantzian orain reforma ere etorriko delako, horren bueltan ireki diren informazio edo zabaldu diren informazio guztiek egoeraren okertzea dakarte bere horretan, egon zareten jendearekin eta ahulandu bitartean zuek ere sentituko zenuten zer nolako giroa somatzen da? Ez da gu egon garen guztiekin ez da aurrikusten, ez dute aurrikusten, oberako aldaketarik. Egia hor badira oso posizionamendu ezberdinak, baina zirkustantzialak agian, Espainiako agintarien kasuan, bide librea eman nahi diete, askotan adezkutatzen duten iritzia da, bide librea eman nahi dietela alde egin dezaten, bertatik. Eta Frantziar agintarien kasuen ez dute nahi bertara heltzerik, orduan ikuspegi horretatik garatzen dituzte, baina egia da ikusten ari garela. Podcast honetan trailerren aipatzen dugun Macronek izan zenean Nizako azken atentatua gero Kataluniako mugara joan zen, eta bertan aldarrikatu zuen Schengen akordioaren refundazio bat bertzuela Europak. Esaten zuen eurek barne mugetan hartu zutela, refundazio horretan urratsak izan zitezkenak, nahiz eta formalki izan Schengenen salbuespen bat, 6 hilabeterako balio duena, baina 2015-etik da hori indarrean 8 urte dira, 6 hilabeteko salbuespen baten mekanismoa erabiltzen ari dena Paris, eta bertan aldarrikatzen zen Schengenen refundazio bat, alegia Europaren barne mugen funtzionamenduaren refundazio bat. Hor Dublingo hitzarmenak arautzen du pixkat funtzionamendu hori, bere garaien zen neurri bakarra edo barra ibiltzen zuena zen migratzaile batek asilo eskariak edo alakoak egiteko Europara sartu den lehen herrialdean egin beharko lukeela, gero gehitu zaizkio salbuespenak, zen idire bat balin badu beste herrialderen batean eta bata beste, baina hor gogortze baten bidea edo abiatzen dela dirudi, eta hori da erakusten digutena, esaten genuen bezala muga orain itxita dauden pasabideak badirudi irekiko dituztela, baina brigada misto horiek, poliziarenak indartutaregian mugak kontrol horiek zorroztuta. Podcast honetan ikusi duguna ordea ere da, Ukrainako adibide hartuta askok aipatu dute, Ukrainarren kasuan ez da aplikatu Dublingo hitzarmen hori, aplikatu da zuzentarau berezi bat, salbuespenezkoa, eta horrek bide eman du beste modu batera egiteko, eta Ukraina gerratik iesi ziren Ukrainarren kasuan, bai sortu diren mekanismoak, norberaren
egokitzeko gaitasunen arabera, estatukide ezberdinetara, mugitzeko aukera. Eta horrek, baditu bi irakurketa, bat okerrago izan daitekeena, beste positiboagoa, Mikel Mazkearan abokatuak ematen zigun podcastean, positibotik izan dezake, erakusten duela borondate politikoa dagoenean beste politika batzuk aplikatu aldirela. Orduan, Ukrainarekin egin den bezala, zergatik ez egin Siriarekin, aipatzen zuen adibide asko edo denekin, zergatik ez egin mota hortako politika bat. Baina badu alde negatibo bat, Mazkeranek aipatzen zuena, eta adi jarraitu beharko duguna nik uste politikoki, eta da, asilo eskubideari helduta egin alko lukete, hori bera asiloa eskatu. Eta zuzentarau berezi batekin eginda, salbuespen lege hori jarri eta ematen du Europak indartu nahi izan duela, ahuldu nahi izan duela asilo eskubidearen gauzapena. Zesta egin asilo eskubidearen bidez, eskubide nazioarteko zuzenbideak onartzen duena eta Europako estatukide guztiek bere egiten dutena, eta ordan ez da aplikatzen asilo eskubidea kasu horietan, eta ordan ondorio bat ere izan daiteke hori ahultzea. Ordan ez otea garenari, salbuespenaren izenean, oinarrizko eskubide batzuk, asiloarena bezala murrizten, eta soilik salbuespen bidez, momentuko interesen arabera ahalbidetu daitezken politikak egiten. Orduan, migrazio politika nik uste Europan giza eskubideen errespetuaren neurgai oso garrantzitsua bihurtu dela, ze hemen planteatzen ari dena da, denak ez garela herritarrak gutxienez. Garai bateko, pertsonak eta herritarrak bezala ez bintzat eskubide dun herritarrak. Eta orduan, ez baduzu Europar herritartasuna, ez dituzula pertsona bezala dagozkizun eskubideen jabe etzarela. Eta horrek giza eskubideen inguruko ratio oso aldagai oso garrantzitsua jartzen du mahai gainean. Eta esaten diaten ez bukatzen jumar gara, beraz sarratzeko. Ez aipatuzu nola igandarekin behintzate podcast horiei amaiera emango diezuen, ez dakit orokorrean proiektuari bera itxiera emateko baduzuen beste zer pentsatuta. Podcastak 3 bonustrak izango ditu hori ze gehatu zaizkigu kabitu ezineko kontu bat, eta hor, nabarmenduko nuke azken itxira bat emango dion atal bat, bonustrak horietako bat izango dela Oiana Galardi Irungo Harrera Sareko voluntario bat egindako elkarrizketa, oso historio berezia duena, pertsonalki berak ere, bikote Afrikan, eta oso bizipen pertsonale izan dituena, eta oso engaiatua dagoena elkartasun ekimen hauetan, eta bere bizipena guztu zer pentsatu handia emango diola jende askori. Honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mila esker gaur gurekin izatearren, sarean dugu guzti honetan sakontzeko eta irakurtzeko eta entzuteko aukera, beraz eskerrik asko ere ez egin duzuen lan potolo honengatik. Eskerrik asko, zoi, honen berri metearren. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Kaixo Amaika Telebistako ikusleok, nahi nizuko aurkeztu Hala ere kantuaren bideoklipa. Hala ere kantua dago eskainita Aitamari Itsasontzeri eta izpide du egunero Mediterraneo aldortan gertatzen den tragedia hori, migranteekin gertatzen den tragedia humanitario hori. Nire ustez sinestezina da garaiotan 21. mende honetan oraindik ere halakoei gertatzea gure etxeko atarian esate baterako, Horregatik iruditzen zait gai bat dela lagun artean zabaltzeko, jendaurrean zabaltzeko, azken batean gizartean kontzientzia zabaltzeko, Hauxe da nik esan egin dizuena. Bideoklipa dago eskuragarri YouTubeen eta hoxe bakarrik aipatu. Hoxe nik esan barrekoa. Eskerrik asko, nahi duzuen arte eta ondo izan. Aio! Jendiaren arnasa daitu gure arteko itxasoan erioaren errito mundu berri bat ez dugu erraz ikusiko legea da betikoa hala ere legearen gaindik doaz, legearen gaindik gaur. Hala ere,
biharrez behin da berriz dira etorriko. Daiala bizikoa, nahi bada biziko, bakearen bizitzarik etzai eskainiko. Legea ekarriko da, hori da lehenbiziko. Hala ere, legearen gaindik doaz, legearen gaindik gaur. Hala ere, legea isilduko da, itxoko da itxasoa. Dela eta burumakur gabiltza, edo agian ia erdi lotan. Hala ere, legearen gai. Ordu bata pasata iritsi dagoeneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut Albo Banatan, Alaitz Arrandoña eta Carmen Yolanda ondo etorri. Eta hasiko gara hitz egiten Arartekora iritsi diren kexez, 2020 urtearekin alderatuta esaterako, ez hor azpimagarriena bada nola Osakidetzari lotutako kexak 220 igo diren, bada tartean pandemia ala ere ez, Arartekoak ere zehazten zuen nola, naizta hori eragile baden aurretik ere ez, pandemiaren aurretik ere egoera ez dela goxoa eta gerora ikusi ditugu ere. Bai, nik uste dute kezkatzekoa dela, bebai da, Arartekoak salatu egin duela, da hainbat konbendio eman ostean, batzuk ez dira behar den moduan kontutan neuki, ez? Eta nik uste dut, askotan hitz egin dugula mai honetan, zenolako kontrola dagoen, instituzioak zenolako lan egiten duten, eta hori kontrolatuta egon beharko dela, eta horretarako egon beharko direla olako agenteak, gero ikusten duguna da, nahiz eta gomendioak jaso, ez badute kasurik egiten, ez da zertarako balio. Eta osasungintza izatea, ez dakit, kesa nagusia, nik uste dut normala dela, ez? Ikusten ari garela, nola bizi ari garen hori lehen arretaren desmantelemendua eta zuk aipatu duzuna. Auzo Elkarteen Federazioa pandemia aurretik jaso genituen pila bat batez ere pediatria zerbitzua dagokionaz, eta egon ginen osirekin bilduta batez ere hori zerbitzu asko ja desagertzen edo mugitzen ari zirelako. Horrek esan nahi du edo guk susmoa geneukana, nik uste dut indartu egin dela ideia, da aspalditik hartutako erabakia zala eta hortik etorri diren ondorioak, ez? Bai, ez, baina justo Osakidetzarekin lotuta, ez, agian deigarrien edo kasu gehien, ez, bilatu dituen arloa izan delako, nahiz eta bestek ere garrantzia baduten, Arartekoak berak esaten zuen, ez, printzipioz helarazi dietela, ez, txostena Jaurlaritzari, hala ere ez duela baztertzen, gomendio txosten bat ere egitea arlo honekin konkretuki. Bai, iruditu zait, Alaitzek komentatu duen bezala oraingoan Arartekoak ukabilkada bat eman duela mai gainean, hor parlamentuan egindako agerraldian da txostenaren aurkezpenean, hainbat arlo tratatu ditu eta esango nuke zehaztasunez. Eta Osakidetzaren kasuan oso deigarria da, ze dio, azken urteetan 220 gora egin dutela salaketek. 220 da eskandalo bat. Horrek esan nahi du Osakidetzaren egoera benetan larria dela eta jentea kesatu egiten garela ez da. Eta behar bada, kesa motiboak gehiago daude eta gehiago izan dira ere,
Gugeuke aldezarrean, 222 urtean, hau da igaz txostenak hartzen duen bitarte horretan, egin genituen kesak eta protestak, ez genuen jo Arartekora, baina zuzenean Osakidetzaren aurrean, ez da, gure osasunetxean, lehen arreta desegokia zelako, eta gainera erdera utzez eskaintzen ziguten aspaldiko urteetan euskaraz izan ondoren, atzera pausu nabarmen bat eman zuten, kesa eta protesta ugari egin genuen herritarrakan, eta azkenean amore eman zuten, da aldatu, ekarri zituzten mediko gazte euskaldun batzuk, eta momentuz hori konpondu zen, baina Arartekora llegatzen dira kesa batzuk askoz gehiago daude, eta motiboak benetan, esango nuke ia infinitoa dira Osakidetzaren kasuan. Arartekoaren txostenak esaten du argi eta garbi, aitzaki bat planteatu izan dela COVID-arekin, eta Jaurlaritzatik eta Osasun Sailetik esan izan da behin da berriro, eske COVID-aren ondorioz oso zaila zen, lehen arreta, eta bar, hemen argi planteatzen da erroa lehenagotik datorrela. Eta batez ere, kasuen artean, bata nabarmena apuntatzen du, plangintza ez dela modu egokian da garaiz egin. Eta gero esaten da, mediku falta dagoela, eta bar, ez da. Bueno, nik uste hor, zulo beltz handi bat dagoela, nik uste Jaurlaritzaren kudeak eta erabat nefastoa gertatzen ari dela, eta gainera seguruen intentzionatua, ez da, osasun sistema pribatuak elikatzeko publikoaren kaltetan. Nik uste hori Arartekoak ez du esaten, ze balorazio politiko bada, baina herritarrok esan dezakegu ze hori nabarmentzerari da. Ez gainera horre aipatu duzu gainera tarteka nola, kexa batzu dira iristen direnak, orokorrean gizartean ez dago edatuta modu formalean, ez, kexak aurrera ataratzeko asmo hori, ez, oso asarre gaudenean egiten ditugu alakoak. Nik uste dute normalena da, ondokoarekin komentatzea eta kejatzea, tabernetan, plazetan, eta nik uste dut bigarren pauso hori oso garrantzitsua dela, da idazki bat egitea, behintzat kexa bat jartzea gure osasun zentroetan, salatzeko, bizi garen egoera ez, eta bigarrena izango zen bebai, kalera ateratzea, aldarrikatzera, gure eskubidea dela osasungintza publiko duina eukitzea, eta presentziala batez be, eta nik uste dut lehen arretarena begistakoa da, nola bertan bera utzi nahi duten, eta berak esan duen moduan, nik uste dut hori aldez aurretik hartutako erabakia zala, negozio bat bihurtu nahi dutelako, eta negozio enpresa bat izango balitz bezala kudeatzen dute, eta horregatik haude pairatzen egoera hau. Hainbat zerbitzua, esan duenez moduan, pandemia itxakitat hartuta esan dutela, porrota egin dutela, edo arazo estrukturalak zeudela, nik uste dut beste alde batetik neurri batzuk ezarri zituztenak pandemia garaian, gelditu dira, aldez aurretik pentsatuta zeudelako, eta nik uste dut hori oso garrantzitsua da, eta horri buelta eman beharko diogu, eta ditugu bi aukera, eta da hori salaketa zuzena egitea formala, edo bebai kalera ateratzen, eta aldarrikatzen, hori osasun publiko bat behar dugula, eta osasun publikoa duina izan beharko dela ze guztiontzat, eta ez gainera esan esan. Planteatu zuen gaia interesgarria duzte dut, ez da? Kesak planteatzen diren edo ez, Arartekoaren aurrean. Herritarrok ez gaude denbora alperrik galtzeko. Eta orain arte, egin izan den balorazioa da, balio du. Kesa hori aurkesteak, ze ondorio dakar, zerbait konpontzen da hor. Hori da galdera logikoa. Guk logika horren barruan, idatzia, protesta idatzia egin genuen osasun zentroan bertan. Osasun etxean, ez da, baina hori indartzeko egin behar izan genituen hainbat mobilizazioa atarian. Osasun etxearen atarian eta firma batu, da protestaan bertan, eta gero Osakidetzaren zuzendaritzara egin genuen. Arartekoaren gana ez genuen jo, eta agian orain ikusten badugu seriotan ari direla, hor eta Manu Lezertua, aspaldiko urtetatik ezagutzen dudan, Manu Lezertuak, azten badu gauzak serio hartzen eta bera ere serio jartzen bada, beste
esaten du hemen, salatu zuela, toki publiko askotatik, toki ofizialetatik ez dietela erantzuten. Ezta, mugi dadila, eta ze hori izan ere delitoa da, ez erantzutea. Orduan, mugi dadila, salaketa egin dezala hor ere, eta berak autoridadea hartzen badu, legitimatu egiten badu bere lana, seguru, jendeak zuzenduko ditula beragana kesak, baina orain arte, ze efektibotasun izan dute. Euskararen inguruan adibidez, ezta, motibo ugari ditugu, eta mobilizazio ugari egin behar izan ditugu, eta egunotan gainera, errepikatzen dira kasuak, Euskararen kontrako erasoak. Ezertarako balio du? Arartekoaren gana jotzea, ze emaitza dakar horrek, hori da galdera. Hori berak erantzun behar du, galdetu baino gehiago, ezta? Nik uste dute, zuk esatzen duzunaren arira, askotan, eskatzen digute instituzioen gandik egin beharko direla gauzak, burokratikoki, formaltasunez, baina gero egiten dituzu eta ez da zertarako balio. Eta oso elkarten federazioak askotan hori emendakinak aurkeztu ditu aurrekontuak direla eta inoiz ez dira onartzen bat bez, eta erantzunak dira kafkianoak, ez daukate zentzurik. Orduan nik uste dute, jendearen parte hartzea bultzatu nahi baldin badute benetan erantzun bat egon beharko da atzetik, ze bestela da hori horma batean kontra jotzea, ez? Askotan esaten digute, prozesu parte hartzaileak antolatzen ditu hainbat gauza, hainbat kontu egiteko, eta gero, parte hartzen baldin baduzu konturatzen zara, erabiltzen dutela gometza bat lortzeko hori dala prozesu parte hartzailea, baina gero, hor botatzen diren iritziak eta ideiak ez dira aurrera eramaten, ez? Eta hainbat adibide daude. Eta berak esan duena, ez da bakarrik egin behar dutela eta bestela delitu bat dela. Suposatzen da, eskatu zutela lehen arreta indartzea eta justo kontrakoa egin dute. Zerbitzu guztiak lehen arretan bertan bera gelditzen ari dira. Eta nik uste dut, hori salatu beharrean, pausoak eman beharko direla eta ondorioak ekarri beharko duela. Begira, ari horrik tiraka ez da. Barkatu. Osakidetzaren atala eta gizarte bazterketa azterte ondoren, hizkuntza eskubideena dakar, ez da Arartekoaren txostenak. Eta egon naiz begiratzen da, kuriosoa iruditu zait, esaten da hor, oroar gutxi izan direla Euskararen erasoen kontrako kesak eta 7 aipatzen ditu. Kesa motiboak asko dira. Eze gertatzen da hor. Nik neuk duela 10 urte kesa bat formala eta idatzia presentatu nuen, Euskararen erabilarik ezegolako herri euskaldun batean, aktibidade kultural batean. Duela 10 urte. Gaur da eguna oraindik erantzunik ez daukadala. Orduan, ze galdetzen di niri? Berriro ere proposatzen dit egin dezadala beste 10 urte galdu? Hori bere esku dago, berak probatu egin behar du, presentatzen diren kesak, erantzuten direla modu egokian da arazoa konpontzen direla. Bestela, jentea ez gaude alferrik gauza protokolarioak egiteko, hori da lehenengo kontua. Iruditu zait interesgarria txostena ematen dituen datuen arabera, baina soluzio biderik ez dut ikusten aurkezten duenik. Konfiantza emateko. Izten ere jotzen dugu erakundetara, erakundeek eurak esaten digute ez, baduela moduak eta ez daitara gertekoa bera bat ez, eta ustelkirekin eta beste hainbat gairekin gertatzen den moduan ez, badirela mekanismoak, gure kezkak eta antzekoak bideratzeko, baina gero ez, erakunde hauek eurak esaten dute ez dagoela lankidetzarik erakunde publikoen artean, ez dagoela bat ere zaindua ez, harremana bera, beraz, euren gana jotzen badugu, eurek eskatzen digutelako ez, bertara jotzeko, bestela baldaketarik ez delako emango, baina berriz ere, eta Eusko Jaurlaritzak ez dut uste adierazpenik emango duenik esan ez zergaitik ez den betetzen. Azkenean nik uste dut hor, edo badago borondate politiko bat gauzak horrean amateko, edo ez da zertarako balio. Eta ez dago erantzunkizunik, azken finean, pasuk esan duzuna, ez? Eusko Jaurlaritzak aterako da barkamenak eskatzen, edo asaltzen zergatik ez dituela egin beharko ziren pausoak ematen. Ez. Orduan nik uste dut hor, sortzen dara mesfidantza bat eta gizarteok ez gaude pres olako gauzak formalak egiteko eta gainera
askotan ez da esaten, baina oso zaila da olako kesa bat jartzea. Ez da hain erreza instituzioetan parte hartzea, edo nork ezin izango du olako gauzak egiten. Ez da bakarrik arrakala digitala, baizik eta hainbat traba jartzen dizute olako gauzak egiterakoan. Orduan, ikusten duzuna da, alferrik, lana alferrik egitea. Bai, txostenean beste atal batzuk ere interesgarriak daude, ni deigarri egin zait aurretan eraben bulegoaren aktibidadean agertzen duena, ez da, neko 20 igo direla kasuak, kasu salatuak, eta horietatik hezkuntza eta bizi baldintzak aurretan eraben kasuan izan direla kezka nagusi. COVID garaian oinarritzen da hori, eta, biztan da hor atera ziren hainbat arau, nahiko zalantzazkoa zirela aurre eta gaztei begira, ez da, maskaren erabilera, eta irteteko eta mugitzeko debekuak, eta horre seguruen provokatu zuen alako kesa ugolde bat, osakidetzarenaren ondoren handiena, ez da, bosten bat kesa guztietatik. Datu interesgarria dauzka. Baina nik uste gelditzen zaio asignatura bat oso garrantzitsua Arartekoaren bulegoari, eta da, kezkak jasotzen dituela badakigu orain, problema da kezkak konpontzea. Haian kezka hori tramitatu... Claro, soluzioa bideratzea hori da. Bai ez, erakunde ez gabiltzala beste bati helduko diogu orain jarraian, izan ere atzoko egunarekin Joseba Merino, Pasiako sarrazketik ihes egin ahal izan zuen pertsona bakarra saiatu zen, bertan 39 urte eta gero bertan parte hartu zuen poliziaren bat identifikatzen, ez zuen lortu badukagu bideo bat gaia kokatzeko eta helduko diogu gai honi. Gaur ez da inor identifikatu ahal izan, gaur bakarrik 3 politi etorri dira, beste 2 politi bintzat falta dire etortzeko. Entonces, como no hay identificación al 100%, se puede señalar a nadie. Estatu violentziaren kaso garbi-garbila da, estatu terrorismoaren ezaugarriak dauzkana, zema bala behar die persona bat hiltzeko, ze krudelkeri zentzan da. Eta xirrikito bat irikitan daun bitartin, aleginduko gea, gure zenideakin intzuten pasakeriare, impunitatean ez lagatzeko. Eusko Jaurlaritza nork erabakitzen du famili batzuei txostena eskubidea takatela txostena jasotzeko eta beste batzuk ez. Hauek dira biktima guztiak berdin tratatzen dituztenak. Tira, ez da orain gutxi bete dituela sarraskiaren eguna berak ez, 39 urte eta hainbat albisterekin iritsi daldi berean ez, batetik bada, identifikazio saio hau eta bestetik bada ez, eta oin bukaeran aipatzen zena nola Eusko Jaurlaritzak 3 urtez txosten bat gordeta izan duen Euskal Herriko Unibertsitateak eta UNESCOk burututakoa hainbat gomendiorekin eta oso azarre azaldu dira urte horren honen bueltan familiarrak. Normala da, lehen komentatu dugunan, nik uste dut mes konfidantza bat sortzen duela, zenolako justizia dekogu, zenolako demokrazian gaude parte hartzen, eta nik uste dut normala dela aserre hori. Nik eskatzen dauena da, olako gertakari bat egonda, jendea ez du ezagutzen. Nire garaiko jendea askok eta askok ez dute jakingo, ez dakite zer gertatu zen, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela olako gaiak berriro ateratzea hori komunikabideetan. Baina, klaro, ateratzen baldin badira informazio guztiarekin eta salatzen zenolako egoera bizi duten hor egon zirenak eta batez ere bereien zenideak, ez? Nik uste dut hori da garrantzitsua eta gero berriro ere ikusten dela ez dagoela erantzunkizunik eta ez baldin badago borondate politiko, olako gauzak ez dira konponduko eta errepikatuko dira. Gauz behin eta berriro esaten zen olako da
polizia nahi dugun, zenolako gizartea nahi dugun, gero eta gehiago ateratzen nahi dira munipen armak eramango dituztela, ez dakizek, eta ez gara gelditzen ikusteko zenolako egorak sortu aldiren olako kasuetan, ez? Aurrekoan mordazalegea dela eta pilota kenduko diren, benetan dauden marra gorriak, nik uste dut danak sartuko nuke hor, baina horretarako nik uste dut gertatutakoa jendea jakin beharko du zer den, ez errepikatzeko eta ez jarraitzeko bide hortik. Oraindik ere kasu honetan, ez, lehen biziko pausuan, egiaren pausuan beran daude, ez, prozesua bera. Bai, baina egia ikusten dugunez, 2023 urte honetan herritarren artean dago, baina gobernuetatik oso urrun, jaurlaritzatik ere bai, ez da oso urrun, eta gainera nik ez dakit, ez duen ondorioztatu behar jarraitzen dutela instantzia ofizialetan egia hori izkutatu nahian. Nik uste dut benetan hemen, kasu bereziki larria da, hau bereziki larria da zergatik, hainbat osagarri ditulako eta ia 40 urte pasa direlako, gaia izkutatuz eta egia ukatuz eta ezinezko eginez ikerketa. Ez da, ia 40 urte harin izaten da. Iruditu zait, Pello Eizpuruk oso ondo planteatu ditula galderak, batez ere, galdera egokiak egin ditula, lehenengo ze gertatu zen. Oraintxu jakin dugu, enfrentamentu armatu bezala orkestu zutena, esen inola ere izan enfrentamentu, baizik eta benetako enboskada bat. Eta gainera jakin dugu, enboskada hori nola prestatu zuten, emakume bat torturatuz eta behartuz deitzerara eta hauek ekarriz enboskada horretara, eta 113 bala harin esaten da, 113 bala sartu zizkietela lau hildako hauei, ez da? 113 bala. Eta jakin dugu, Eduardo Calvo Rojas izeneko epaileak, hauseraman epaileak, hori dana jakin ondoren ere, esan zuela, ez zegoela motiborik kausaba zabaltzeko. Osea, ze mundutan bizi gara, ez da? Jakin izan dugu, Felipe González presidentea zela, eta mendeku utzez prestatu zutela estatu krimen hau estatu krimen larria da, larria, ez da? Eta gero, jakin izan dugu, gure harridurarako duela 3 urte jaurlaritzak egin zituela 4 txosten, bata Perturri buruz, Eduardo Moreno Bergaretxe, beste bat 3 Galiziar desagertu, Jose Humberto Fouz, eta, susmoa zen polizia ziren, ez ziren kontua desagertu egin zirela, eta gero Naparra desagertua, eta laugarrena zela justu hau, ez da, Pasaiako segadarena. Beste 3 kasuen familiei duela 3 urte eman zitzaien eskura logikoa denez txostena. Hauei ez, ukatu egin zitzaien, izkutatu egin zen txostena, eta 3 urte pasa dira, eta beraiek gainera, ze kasualidade ez da, kasua irekita eta berriro ikertzen ari zirela. Nola ari da jokatzen hor jaurlaritza eta memoriaren institutu hori, zer ari da egiten? Ikerketa laguntzen edo izkutatzen, ez da? Oso larria da, nik uste gai hau, baina bere ala gainera hartu beharko litzakeela Euskal Parlamentuan aztertzeko. Aztertu sakon eta ondorio batzuk atera, eta bakoitzari dagokion kritika edo dagokion erresponsabilidaden kargua eskatu. Nik uste dut, nik ez dut ulertzen grabedade hau daukan kasu bat, komunikabideetan komentatu, eta, non daude arartekoak halako kasuetan, nik eske benetan ez dago proporziorik, nik uste ez dago la proporziorik. Hau izan zen, eskabetxina bat, estatua berak antolatua eta egina eta gainera gero isilarazia. Non daude errudunak, orain ezin direla ezagutu? 40 urte pasa dira. Ezin direla ezagutu. Ezagutu ni duela 40 urte eta orain, ez da? Esan nahi dut, baina zertan dabiltza, hau burla egitea da, jenteari. Baina justu azken urtean memoriaren bueltan hainbat eta hainbat albiste izan ditugula, izan memoria gunen bueltako eztabaidak, baita ere memoria legeak eurak, eta justu testu inguru horretan edo memoria zainbeste hitz egin den azken urte hauen testu inguruan, Eusko Jaurlaritza bezalako erakunde batek halako txosten bat izan eskura eta ez emateak. Nik uste dut da betikoa,
batzutan titularrak besterik ez dizkigute saltzen, orduan bai, memorial legean eta esparrutan pausoak eman dira aurrera, baina horretarako gero koherenteak izan beharko gara, eta horrekin batera, pausoak ematea, hainbat salaketei, hori, edo irekita dauzen, edo oraindik epaituak ez diren gertakariei, ematea bebai pausoak hor, baina ez, erritmo bat daukagu formetan, eta gero edukinetan, benetazko oinarrizko gauzetan, pausoak oso atzeratuak daude. Eta lehen komentatu duzuna, gizartea doa hemendik, instituzioak hemendik, eta gero legea doa atzetik, orduan. Nik uste dut oreka bat bilatu behar dela, hori, erritmoetan. Eta ez dago horre, hori kontrolatuko duenik ez, nahiz eta... Bueno, baina horre erantzunkizun personalak ere badaude, ez da, orain aizpuruak eta familiarrek esan dute, duela 3 urte, Jonan Fernandez bildu zela beraiekin. Eta esperantzak eman, eta gutxitara ikerketaren berri izango zutela, eta promesa egin zuela. 3 urte pasa dira, non dago Jonan Fernandez, orain ere gobernuan dago, Jaurlaritzan dago. Nik uste dut horregatik esan du, gai hauek eraman behar dira parlamentuak baldin eta bere funtzioa betetzen badu behintzat, ze azken aldian bakarri Madrileko kongresua entzuten dugu, eta hemengo parlamentuaz ezer ez, da hau nahiko alarria da, sobera ere, parlamentuan saio bat edo batzuk egiteko, eta gauzak argitzeko, eta erantzukizunak eskatzeko. Nok egin du 40 urte hauetan traba, eta nok azken 3 urteetan, bestea beste defraudatu gutxienez egin ditu familiakoak, ez da, eta ez du bat ere lagundu, baizik eta kontrara ikerketak aurrera egin dezan. Orain zenidek esate dute arrazoiz, ez dakigu 3 urte galdu ondoren ikerketak jarrai dezaken aukerarik izango dugun, auzi honekin jarraitzeko, klaro, pentsa zazu. Horre tarteka Madrila aipatu zula, bagoaz pentsioei heltzera une batez, izan ere bada beste gai batez, pinpilan badena, Madrildik iritsi den proposamena dela eta baita ere ez, Frantziar gobernuak burutu duen ibilbidea tarteko horre, Espainiako kasuan falta ziren babesak, nolabait esatearren, azkenean badirudi ez, aurrera egingo duela, babesak hor badirela, EAJak eta Euskal Herria Bilduk ez, esan dute ez dutela trabatuko, hala ere kalean pentsiodunak eurak, eta baita sindikatuak ere ez daude konforme, ez, egia da bertoko sindikatuei begira labeztela bezain gogorra izan, baina banaketa handia ari da ematen, bertan ere pentsioi dagokien ez. Nik uste dut hori betikoa, nik uste dut gai bat errepikatzen dara, azken fineak pentsionistak dauz jotak morizatzen gai amai gainean jartzeko, eta hori oso garrantzitsua da. Nik uste dute Frantzian adostasun batera edo behintzat unitate gehiago daukatela kalera ateratzeko, eta hemen betikoa, igual pentsionistak ateratzen dira, baina igual gazteok ez, eta ez dago hor amankomunean egiteko esfortzuaz betikoa, ez dugu gure gure etorkizunari begiratu nahi, ze pentsatzen dugu denbora daukagula, baina nik uste dute oso garrantzitsua dela hori batasun bat lortzea gai honi buelta emateko. Gero, beste aldetik, beti esaten duguna, zifra bat egon da mai gainean, baina zifra hori aldatu joan beharko da. Azken finean, sartzen baldin badute haiek eskatutako kopurua, auskalo 10 urte pasatu ostean ea baliogarri izango den benetazko bizitza duina bat aurrera ateratzeko. Nik beti planteatu dut izan beharko zen logaritmo bat kakotzen artean esaten dena, eta bizitzeko presioak igotzen baldin badira, pentsioak bebai igo beharko dira, baina ez borondate politiko baten ondorioz, baizik eta lege baten ondorioz, hori esarritzea eta hortik beti egongo zen aukera bizitza duin bat edukitzeko. Gero bebai betikoa ez, azkenean genero arrakala hor dago, hainbat kontu hor daude, eta ikusten dana da, hemen ez dela lortzen batasun horri buelta emateko, ez? Gizarteo, sindikatuok, mugimendu guztiak. Izan ere horre esaterako ezkertiarrak, izan daitezken alderdiak eurak, ez datoz bat, gero mugimendu sozialarekin, pentsioen kontu honekin.
Hemen gertatzen da, azken aldian oso nabarmen den fenomeno bat, eta da alderdi politikoek beraien politika nagusiki zentratzen dute Madrileko Kongresuan eta negoziazioetan, eta askotan negoziazio horiek gai bat, gizarte gai bat, hau bezalakoa, baldintzatzen dute beste elementu batzukin, da beste negozio batzukin, esango nuke. Eta orduan, dibortzioa gertatzen da alderdi politikoen jokabidea, kasu honetan erreforma honen aldekoa, eta sindikatu nagusien jarrerarekin. Galiza, Katalunian da Euskal Herrian kontra daude, eta kontra gainera argudioak emanez, da datuak emanez. Gau, esaten da, pensioen reforma aurreapen bada, betiko kontu ez da zerbait, aurreatzen da, eta hobea da hori, eta ez lengoa, ez, kasu honetan ez da egia, Zapateroren garaian, aldatu ziren hemen, esate baterako, erretiro hartzeko adina, 67 urtean jarri zen. Gau, pentsa, Frantzian zelako bolioa jarri dan, 64 igon nahi dutelako. Hemen Zapatero egin zuen 67 igon. Kotizazioa lortzeko urte kotizatuak igo zituen 25 urtetara. Hori ez aldatzen, hemen, mantendu egiten da. Orduan zertaz ari gara, RC, edo EAJ, edo Bildu, edo horri apoioa ematen diotenean. Zergaitik ez dute entzuten sindikatuek, euren herrialdetako sindikatuek esaten dutena, adibidez. Esaten duguna, ez da? Hau da, pensio sistema honek, alaitzek ondo esan duen bezala, ez du pensio maila bera egokitzen, logarimo baten bidez egin beharko litzake, egia da, eta horrela balitz, 1.260 eurokoa izango litzateke gaur pensio minimoa. 1.260, joan zaitez ikustera. 160 pensionistaen 160 usteo kobratzen du sortzionetik bera. Osea, zertaz ari gara ordan, non dago pensio erreforma honen progresibitatea? Edo akaso progresibitate hori oso erlatiboa da gobernu koalizioa mantentzearekin eta horren menpe eta bar. Osea, zein da interes nagusia da zeren menpe jartzen dira pensiodunen eskubideak. Hori da fondoko arazo bat. Eta hori nondik aztertu behar da. Nik uste dut, nik gehiago sinisten dut sindikatuen estrategia kasu honetan. Euskal Herrian nagusi diren sindikatuen, hau da, ELA eta Laben estrategia, alderdi politikoen Madrilen negoziatzen dutena baino. Da hor dibortzio arriskutsu bat sortzen ari da, ez dakit alderdi politikoak konturatzen diren, baina dibortzio hori arriskutsua da. Ez da gainera pentsioen kasuan... Parkatu, parentesi bat. Gainera kontradizioa dago, parkatu, Pariseko Asamblea Nazional aldiz, eskerrak esker bezala jokatzen du, da gobernuaren kontra jokatzen du. Macronek esango du bera progresista dala, baina begira, hemen ze gertatzen da. Hor batasuna lortu dute. Hori da. Eta hori da niri enbidia ematen dira, nola atera diren. Eta niri eskatzen hauena da, azken bola honetan, hainbat lege, hainbat arau, hainbat reforma, mai gainean ipini dira, hauteskundeak daudelako. Eta olako gauzak presaka egiten baldin badira, ez dira esertarako balio. Eta gainera, zu komentatu duzuna, jendea entzunda izan beharko da. Azken finean, nik uste dute pentsionisten mugimendua eta sindikatuek aurkezten dutena edo proposatzen dutena, aztertu egin beharko da patxadaz, baina seriotasunez. Eta hori da egiten ez dena. Hainbat arlotan, jendea ez da entzunda, eta orduan, erreformak egiten dira, urte baterako, porque hurren urtean moldatu beharko da berriro. Orduan, presaka gabiltza betiko moduan, eta presaz egiten diren gauzak, ez dira ondo ateratzen. Parkatu, interes elektoralaren arabera, klar, hauteskundea daude bilabete barru, ala, dana horremenpe. Ze politika mota da hori? Ikusten gabiltza, Hego Euskal Herriko kasuan bertako pentsio dunek, eskariak eurak 5 urtetan ez dituzte asko aldatu, ez? Izan dira hor aldaketak, eta aldaketak etorriko dira, baina bihurtzen ari zaie ezinezko 1.400 euroko pentsioa izatea, eta agian ez dute... Hori daukatenek, ze esan dugu, porzentai handi bat ez da 1.000 llegatzen, Baina, nik uste dut urteak pasatuko direla, eta zifra hori
ez du balio, ja, ez du balio izango, ze esaten duguna, alkilerren prezioa egoera dela eta, janaria egoeraren dela eta, azkenean nik uste dut izan beharko da beste gauza bat, hori, oreka mantenduko duena, hori bizitza duin bat eukitzeko. Gainera, ala esan duten moduan, eta orain konexio bat dugu, jarraian, izan ere, helduko diogu kultura parte hartzaileak eta pedagogia feminista lantzen edo ardatz duten emakume batzuen proiektuari, Zorgin Lore du egitasmoak izena, eta badugu kameraren beste aldean, Asunta Ayerdi, ondo etorri, gurera. Kaixo, tira, konta iguzu hasteko behintzat eta ezagutzen ez duena behintzat, zertan datzan Zorgin Lorek berak? Zorgin Lore lagun batzukin batera sortu genuen, orain dela 5 urte, eta lantzen dugu ekitatea, aniztasuna eta partaidetza, eta hortarako egiten dugu formakuntza eta dinamizazioa eta prozesuen bide lagun izan. Eta gainera, besteak beste nortasuna sarean jardunaldian izan zarete orain gutxi, eta hor komunikazio parekidearen miopiak aztertu dituzu, eta hemen hortaz ere bagabiltzala, konta iguzu zeintzuk diren horre nabarmendu dituzuen miopiak? Miopia hainbat daude, alde batetik badaude pertsonak ez dute uste behar dutenik betaurrekoak, hori lehenengoa da, hainbat arrazoiagatik, nola emakumeak gea, jas ditugu behar betaurrekoiek. Nola progresistak gea, jas ditugu behar betaurrekoiek, ez? Hori badago. Badago batzutan erresistentzia hor pasibo bat, ez? Bai behar ditugu, baina gero ez ditugu inoiz jasten. Badaude bere pertsonak ez daudela eroso, horrelako betaurrekoekin, nolabait zalantzan jartzen die beren normaltasuna edo. Badaude beste batzuk esatute, badakat miopia, baina badakat ere beste gaixotasun importanteago, orduan miopia ez da lehentasuna. Eta gero bai esango nuke, badagola ere batzutan kontzientzia falta egokitzapen hori, graduazioaren egokitzapena etengabea izan behar dula. Igual ja dakagu miopia pixka zuzenduta, baino badakagu ere presbizia eta astigmatismo, beste gauza batzutako graduazioa behar degula. Pixka torrela laburbilduko nitu. Baina esanguratsua bada modu horretan azaltzea bera, betaurrekoak, miopia, astigmatismoa, eta edonola ere egia da azken denboratan, azken hamarkadan aurrerapauso nabarmenak eman direla komunikazioaren alorrean, zentzunetan hor bada azpimarratuko zenukenik, aipatu dugu nola betaurreko moreak azaldu zaizkigun, batzuek probatu dituzte behintzat, batzuk aldamendean utzi ez dakit, balio ez dutelakoan. Komunikazioa hitz egiten nahi baiak komunikabideen ingurun, komunikazio asko zabalago da, egunerokotasunean hor gaude, momentu oro har komunikatzen nahi gea, baina komunikabideen edo komunikazio alorrean zaudeten entzako, nik uste formazio asko egon dela, badagola gero eta gehiago hiztegi sexista erabiltzeko ohitura, irudietan ere nabarmen da, zaintzen da gehiago ze irudik, eta zergatik ze ikustarazi, ze ez, aniztasuna nola islatu. Erreferentek ere gero eta gehiago emakumeak ere badia, hori ikusi behar da, emakumeen artean ere aniztasuna ote dagoen erreferentetan. Eta nik esango nuke indarkeri matxistak nola jorratzen den, ere hor aurrera pausoak egon diela, zaintzen dela gehiago eta aproposago da jorratzeko modua, Gainera honetaz aparte baituzue beste hainbat proiektu edo egitasmo esku artean, eta hor bada besteak beste hezkuntzari bideratutakoa, hor hezkuntza sistema bera badugu azken denboran, albisteetan lehen lerroan askotan, zer analisi egiten duzu zuek lantzen duzuen horretatik hezkuntza sistemara begira? Hor azkenean ikastetxeek gizartearen isla dira, nolabait kokatuta, kautibo hor, baino gizartearen isla eta gizartean erronka asko daude, eta hor ere badaude. Batzutan iruditzen zait ardura gehiagian jartzen dela ikastetxean, badakatela, baino ez diala eragile bakarra, edo ekosistema hontan gure gizartean ekosisteman ez diala eragile bakarra ardura dakatela hontan,
Eta bai aurrera pauso handiak ere horre handia, eta oraindik lantzeke daudenak, espazioen erabilera, erreferentek, gidaliburuetan nola islatzen da, eta normaltzat ze jotzen dugun, ze familia eredua, ze rolak, zein agertzen da eta zein ez dana agertzen, hor asko dago egiteko, ariketetan, adibidetan, irudietan, komunikazioa lorretik. Eta komunikazio ez da bakarrik hitzak edo irudiak, eredia tonuak, isiltasunak, zein ordezkari aukeratzen dugu zertarako, eta hor iruditzen zait oraindik asko dagoela egiteko, eta hori ikastetxea da nolabait isla eta prestakuntza gizarterako, bi gauzak aldi berean, eta hor lanketa asko, hausnarketa handia dabiltzate egiten, formazioa etengabe, baina erronkak ere handia dazkate, ezin da dena eskatu ikastetxetara ez da ere. Bai, ez baina egia da ez, etorkizuneko gizarte bat irudikatzen dugunean hezkuntzak berakor paper oso importantea hartzen duela, ez? Eta norabide horretan gizarte parekide bat lortzera bidean eta egungo testu inguruan kokaturik zein uste duzu izan beharko lukela lehenbiziko pausua, ez? Kontzientziaz eta pedagogiaz aritu zara asko? Bai, ez dakit lehen pausua, ze bidean dago gaude, eta prozesu bat da, ez nuke identifikatuko eta ez nintzak ausartu bezateka lehenengoa, da ni uste izan behar duela esku hartze bat oso integrala eta hainbat plano batera landu behar dituna. Legeak, lege mailan Euskal Herrian urratsa handia daude eta berme batzu badaude, egituretan eta iruditerian lanketa handia dut, agian ere nola barnekoa da eta sakona da, hori deserikitzia kostatzen da gehiago. Orduan dago hausnarketa banakakoa, hausnarketa kolektiboa, eta ikusi ze jotzen dugu, ze ematen dugu natural bezala, normal bezala, media bezala, hori zalantzan jarri. Zalantzan jarri eta gero entrenatu, saiatu, ez eukire beldurra, hau igualez, saiatu ikusi haber ze funtzionatzen du, bai ikastetxetan, bai enpresetan, bai komunikazioan, eta galdetu eta formatu. Nik esango nuke etengabeko prozesua dela, eta ez sentitzea dela bakarrik legeak behartzen nahu ontara edo ematen du orain diplomatikoa eta zuzena izan da horrela izan banezela, eta benetan zen nolako mundu irudikatzen dugu, zuk aipatu esuna, eta hori lortzeko denon artean segin behar dugu. Egiteko modu honekin, bukatze aldera, konta iguzu asunta, aipatu dugu, hainbat konturekin zabiltzatela lanean, baina hor ikusi dugu, kongresuren baterako deialdia eta orain zer duzu eskuartan mintzat nabarmentzekoa? Bai, hau aipatu esuna, eskidetza eta pedagogia feministen bigarren kongresu antolatzen gabiltza, beste izaten nahi da, talde lan bat, 15 eragile ongea gaude talde hontan, hau elkarrekin ere ikitzen, eta hor hain zuzen ere hezkuntza, baino hezkuntza formala, ez formala, hor dauden eragile guztien artean, zeintzu dira erronkak, ze gauzak daude funtzionatzen, ze ez dagoen funtzionatzen, arte aldetik handatozten metodologiak ere nola erabili, eskidetza ez bakarrik ulertu ikastetxetan, baizik eta herri eskidetzaietara begiratzea, edo horri eraikitzea, hortan gaude, eta nahiko lan sakona da. Gaude ere partaidetza komunitarioa lantzen lanbide heziketako hainbat ikastetxetan, nola ikastetxetik auzora edo ingurura elkarlan horiek baita ere aurre iritziak apurtzeko, belaunaldien artean, arrazakeriaren ikuspegitik, partaidetza komunitario ez zaigu nolabait pertsona guztiak sujeto bezala sentitzeko gizarte honetan, eta aipatzen nahi gen erronka horiei gogotsu erantzuteko. Eta horiek esango nuke diela bi gauza potolo gaudela egiten horrela. Beraz, adi egongo gara horien bueltan agertzen direnei, esker mila gaur gurekin tartetxo hau hartzaren eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuri.
Tira ez, egiteko moduetan ez, zer nolako jarrera izan behar dugun, ez, izan komunikazioaren alorrean bertan, edo behintzat zalantzan jartzea, eure gizartea normaltzat hartzen ditugunak, hortarteko, hau da adibidez, baina badira beste hainbeste. Bai, azken finean nik uste dute bera aipatu duenean normaltasuna da batzuk privilegiatuak izatea eta beste batzuk ez, eta hori da nik uste dut zalantzan jarri behar duguna, nik uste dut berak esan du hori dagoelako resistentzia pasiboa, nik esango nuke aktiboa, batzuen aldetik aktiboa da resistentzia aktiboa, ez ditugu gure privilegioak galdu nahi, eta hori onartu behar da, eta horregatik izan beharko da borroka. Nik holan ikusten dut, eta gero, klaro, bai berak aipatu duena, hezkuntzan. Aldatzen da, 4 urtero, beste lege bat, berri bat, zenolako presioa daukate irakasleek beraien gainean. Azken finean ez daukate denborarik, baina egin beharko dute gurasoen lana, instituzioen lana, irakasleen lana, ez? Ze batzutan, nola, bai, klasean irudiak aldatzen diren, baina gero ikusten da, zenolako harremanetan, zenolako harremanak sortzen diren, bai ikastetxeetan eta baita ere kalean, ez? Eta bai ikastetxeak dira islada, baina batzutan bai burbuia, eta bai ikasi behar dute zer dagoen kanpotik eta zeren kontra borrokatu beharko duten, ze hemen aipatu egin da, ez? Batzutan erizainek esaten zutela, zenolako irudia zegoela haiekin, bai ez da gauza bera irakaslea edo maizua edo andereñoa edo ez dakit nola esan, orain nikolako gauzak gelditzen diren, bereka aipatutakoa, ez da bakarrik hizkuntza baizik eta zenolako era daude, ez, heziketa egiterakoan, zelan tratatzen ditugu aurrezkuntzan adibidez lan egiten dituzten pertsonak begirale moduan izango balira bezala eta hezitzaileak dira, nik uste dut badagoela lan erraldoi bat egiteko, eta nik uste dut formakuntza da klabea, baina formakuntza izan behar da derrigorrezkoa. Ez dakit nola esan. Ez da, en plan de ni konsientzatuta nagoenez formakuntza baten bila joango naiz, edo lako kongresu batera joango naiz, bezik eta berez guztiak formatuak izan beharko garela, eta engabe, azkenean feminismo da gauza bat transversal izan beharko dela, eta horretarako pedagogia da faltatzen da. Bai, nik uste alaitzeko orain irudi erreal eta realista bat eman duela hezkuntza arlokoa, ez da. Eta ni deigarri egin zait, irakurketa oso positiboa egiten zuen azken aldian eman diren aldaketez, komunikazio eremuan da hizkuntza eremuan, ala izango da behar bada, gainera maila batzutan. Baina, klaro, eskidetza kongresoa esaten du, eskidetza edo koedukazioa ditzen den hori, da, zuk ondo esan duzun bezala, ez da bakarrik gela barruan planteatu behar, ez da gizartean planteatu behar da. Begira, nik esperientzia bat izan dut joan den astean, hemen bertan, tratu bat izan dut ala aktibidade batean, aktibidade kultural batean hemen, DBH-ko ikasleekin, eta oso deigarria egin zait, eta gainera irakasle batzu bazeto zen beraiekin, hemen Bilbon, eta oso deigarria egin zait, noraino dagoen markatua kalean, kalerik kale ibili gara, Bilbo aztertzen, da bar, ez da? Eta noraino markatzen zen sexu diferentzia. Osea, mutilen taldea, nesken taldea, bakoitza portaera bat gainera, desberdina, hor arazoa dago. Esan edut hori, beti azken urteetan ez dut uste horrela izan denik, eta gaur egun hezkuntzan ere maila diferentetan ez da horrela. Nik uste, adin txikiko umeekin da hori ikusten dut, eskidetza lantzen dela. Baina ze gertatzen da institutuetan? Ze ari da gertatzen? Eskidetzako horreztu ezer kalerako formula edo proposamen bezala, niri oso deigarria egiten zait. Horrek zer dakar? Sexuen araberako, esango nuke, portaera finkoen mantentze bat, ez da? Paradigma femeninoa, paradigma maskulino okerra mantendu egiten dira. Eta jokabide sozial planteatzen dira. Eta bigarren arlo bat. Ez da horren beste sexuen araberakoa, baina gazteen portera soziala. Hau da, kaleetan ikusten den portera soziala, ez da? Nik uste, hainbat kasutan, kezkagarria dela. Agian, hemen lotzen da ez dugu komentatu, baina lotzen da mugikorraren erabilerarekin, da bar, ez da?
Claro, ondo esaten dute, nik irakurri diet, sakelako telefonoaren kontrako jarrera orokor bat ez dela hartu behar. Ze gainera hori ez da efektiboa. Baina bai, hezkuntza bat behar da, irakatzi behar zaie, neskamotiei irakatzi behar zaie gaztei, ze baldintzatan erabildeiteke modu zuzenean mugikorra. Osea, komunikazio tresna bezala, baina pentsamentu kritiko bat irakatziz erabilaren inguruan. Halako gaia nik uste importante direla. Ni kritikoagoa izango nintzateke gaur egungo realitateaz. Ez dakit, halako irakurketa positiboak ematea gaur egun, bueno, egongo dira arlo positiboak, baina nik arazoak ikusten ditut, hezkuntzan eta kale portaeran, hau da, soziabilizazioa egin behar den unean, ez da? Bai, ez ikusiko dugu denborek eta horretan lanen egiten duten pertsonek zer nolako aurrera pausak planteatu daitezken eta gero da, halakoak aplikatzen ere oso zaila izaten dela, ez? Eta bukatze aldera gauzak zalantzan jartzeaz ari garen honetan, ez? Badira hainbat eta hainbat puntu ere agian gizartearen sentsibilizazioa batzutan ikutu egiten dutenak eta ez, eta hor badugu apirilaren 26an zaratari buruzko nazioarteko kontzientziazio eguna bera, ez hori ospatzen dela, eta jakin badakit Bilbon ere horren bueltan badela ekimenik. Eta badakit zuk horren bueltan ez da kontzientziazio hortaz bauzula zer esatekorik ere. Bai, batzutan hitz egiten dugu sensibilizazioa, eta nik uste dute hau da eskubide bat, deskantzatzeko eskubide bat daukagula, eta guztioteko eskubide hori, eta batzutan zalantzetan jartzen da, deskantzatzea da luju bat, batzutan, gaur egun, eta batez ere nik uste dut auzo batzuk pairatzen dituzten zaratak eta batez ere aisialdearen ondoriak nabarmenekoa dela, eta nik uste dut horrezegatik oso empatizazio puntu bat egon barko dela. Jakin bardakigu deskantzua beharrezkoa dela, bestela deskantzatzen ez baduzu hainbat gaixotasunak pairatu aldituzu, hori OMSek esandako gauza bat da, badakigu eskubide bat dela, eta horregatik defendatu egin barko dela, eta horregatik olako egun bat ospatuko da mundu mailan, batez ere jendea kontzientzatzeko, eta jakiteko, zu zarata egiten duzunean norbaitek pairatzen ari dela, eta hori ezinezkoa dela. Eta badauze auzo batzuetan non, izan da arazo bat betidanik eduki dutena, baina pandemia garaian bapatean mundua gelditu zen, eta haiek aldarrikatu zutena, aldarrikatzen ari dena da, haiek ere deskantzua eta gelditzeko uneak behar dituztela, ez? Eta batez ere horrezegatik, jendea esaten du, baina zarata ez da handitu, pozazen, ez dakite, uri bitarten, beti egon da, baina konturatu gara, eskubideak ditugula eta guaz aldarrikatzera. Batzutan, pentsatzen dugu batzuk pairatzen dituzte gauza batzuk eta normaltzat hartu behar dela, eta hori ez da horrela. Orduan, 26an, apirilaren 26an, 12etan, oraindik ez dakigu non, baina espero dugu konzentrazio bat egotea, eta entzuteko benetan hiriaren soinuak, eta bihar antolatuko da performance bat, eta nik uste dut oso interesgarri izango da ara joatea, izango da 7:30 8:30 aldera, eta ledasma hortik, eta nik uste dut deigarri izango dela, batez ere hor poteatzaileek ze nolako erantzuta eukiko duten, ze aldarrikatzea ondo dago, baina molestatzen baldin gaituzte batzutan hor iskanbilak sortzen dira, eta nik uste dut animatzen dut jendea joateko eta aldarrikatzeko hori deskantzuaren defentsa. Bai, ez era alduta lehentxeago ere aipatzen gendun kaleko jarrera horiekin, deialdia eginda, bigarren horretara adi egongo gara, beraz eskerrik asko gaur gurekin izatearren, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Kaixo, gu Amuma taldea gara, eta gutaz gehiago jakin nahi baduzue, Maldan bera bideoklipa entzungai eta ikusgai izango duzue Bizi Musika programan. Animatu ikustera.